Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi ongi etorri bigarren kafera, eguraldi ona, kafeina odolean, mendira igotzeko prest. Jantzi mendiko botak, hartu motxila eta kantinplora. Eta goazen goruntz izan ere gaur, maiatzak 29 Everest mendiaren nazioarteko eguna da. Bai, entzun duzuen bezala, mendi batek ere bere egun ofiziala du. Nepalgo Kultura eta Turismo Ministerioak eta bertako mendizaletasun elkarteak sortu zuten. No more can I do. Then I go again, because you asked me to. Some days I look down, afraid I will fall, and though the sun shines as if nothing else, but then I hear. Eta zergatik gaur, gaurko egunez, 1953an Edmund Hillary eta Tenzing Norgay Everesteko gailurrera iritsi zirelako. Horrelako balentria lortu zuten lehenak izan ziren. Gaur egun zaila da 8.000 bat igotza, baina pentsa duela 70 urte. Garai hartan, Nepalgo gobernuak urtero espedizio bakarra baimentzen zuen Suitzako talde bat. 1952an gailurra egiten saiatu zen, baina buelta eman behar izan zuen gailurretik 240 metrotara eguraldi txarra zela eta. Edmund Hillary hurrengo urtean gonbidatu zuten John Huntek zuzendutako Britaniar espedizioan parte hartzera. Espedizio hartako Tom Bourdillon eta Charles Evans maiatzaren 26an saiatu ziren goraino igotzen. Baina 81 metro falta zirenean atzera egin behar izan zuten Evansen oxigeno sistemak huts egin zuelako. Horregatik Huntek, Hillary eta Tenzing aukeratu zituen bigarren saiakera bat egiteko. Saiakera hura arrakastatxoa izan zen. 1953ko maiatzaren 28ko 11:00 gailurrera iritsi ziren Hillary eta Tenzing. 15 minutuz egon ziren munduaren gailurrean. Tenzing Sherpak gailurrean txokolatea utzi zuen eskaintza gisa, eta Hillaryk John Huntek emandako gurutze bat. Hainbat argazki egin zituzten, gailurrera iritsi zirela eta igoera etzela simulatua erakusteko. Ospakizunak beranduago iritsi ziren egun hartan ezin izan zuten festa handirik egin. Bere autobiografian honela kontatu zuen Hillaryk. Oxigeno erabili genuenez burua ondo neukan. Ariketa aritmetikoak egiten aritu nintzen une oro. Oxigeno botila kontatzen, denbora kontrolatzen, baina gailurra hartu genuenean oxigeno gutxi geratzen zen jada. Eta ez nuen saltoka hasteko inongo gogorik. Pozik nengoen hori bai, barruko poza. Baina jaitsi beharra zegoen eta burua hotz mantendu. Call my name, I'll be there in a hurry. You don't have to worry, 'cause baby there ain't no mountain high enough, ain't no valley low enough, ain't no river wide enough to keep me from getting to you, baby. Remember the day I set you free, I told you you could always count on me, darling. From that day on, I made a vow, I'll be there when you want me some way, somehow. Oh baby, there ain't no mountain high enough. Gauzak asko aldatu dira ordutik. 1953 urteko mundua oso desberdina zen.
Everesteko lehen igoraz gain, urte bereko uztailean, Hermann Bull alpinista austriarrak lehendabiziko igoera egin zuen Nanga apar batera. Eta horrek gertatzen ari zen bitartean munduko beste txoko batean historia aldatu zen. Izan ere urte hartako uztailean Raúl eta Fidel Castro anaiek eta 160 matxinok Moncada kuartelari eraso egin zioten. Horrela, Kubako iraultza hasiz. Erasoak ordea huts egin zuen eta diktadurak gerrillariak gogor zapaldu zituen. Castrok heriotz zigorra jokoan bere burua defendatu zuen epaiketan eta historiak absolbituko nau diskurtso ezaguna irakurri zuen epaileen aurrean. Aunque tú me has echado en el abandono, aunque ya han muerto todas mis ilusiones, en vez de maldecirte con justo encono, en mis sueños te colmo, en mis sueños te colmo de bendiciones. Sufro la inmensa pena. Urte hartan aldarrikatu zuten Egiptoko Republika, Kambodia Frantziatik independentizatu zen. Ingalaterran Isabel bigarrena erregin izendatu zuten, telebistan eskaini zuten historiako lehen koroatzea izan zen. Josef Stalin hiltzen lider sovietarra urte hartan, eta, beste gauza gertatu ziren. Eta gurean gertakizun ilun xamarrak 1953an uholdeak izan ziren Gipuzkoan eta 27 pertsona hil ziren. Eta urte hartan jaio ziren hainbat pertsonaia ospetsu. Adibidez, urtarriaren 17an Roberto Canesa jaio zen, 72ko Uruguaiko aireko armadaren 571 hegaldiaren istripu eta odiseatik bizirik ateratako bat. Edo urtarriaren 6an Malcolm Young, Angus Youngen anaia eta AC/DC musika taldearen sortzaile. Edo gurean Niko Etxart, Altzurukun jaio zen Niko Etxart eta 2 urte zituela gurasoekin Parisera bizitzera joan zen. Dena den, beste askok ez bezala, aurra zelarik jaso zuen euskara eta gaztaroan euskal kulturaren berri ere izan zuen bereziki Parisko euskaletxearen bitartez. 21 urte zituelarik Zuberora itzuli zen. Gaia heltu denin, adiskidiekin, zuten gela, bestan gara, gaia heltu denin. Hori, 1953 oso desberdina zela. Urte hartan jaio zen zinemaldia eta garai hartako antolatzaileek ezin imaginatuko lukete gaur egungo jaialdiak hartu duen dimentsioa. Eta urte hartan Edmund Hillaryk eta Tenzing Norgeik ezin zuten imaginatu aste hontan nola egongo zen Everesteko gailurra. Munduari zu eman behar diogu. Bale, agian zu eman behar diogu munduari, baina bitartean musikak salbatuko gaitu ez da gaur asteazkena da. Bai, eta doinotatik aratago podcastean lagun bat izango duzu. Baten batzuk ikusiko zuten Donostian biziketan inigoan sada eta ikusiko duzu ez gomendio ederrak ekarri dituen. Eta Josune Belez de Mendizabalekin txiri buelta emango dugu, baina txiri bueltarik handiena gaurko gonbidatu bereziak eman arazi digu goizean goiz. Gaur, Peio reparaz dator gurera. Aizue, prest gara maiatzako 29 ditu gaur eta asteazkena da. Ongi etorri guztioi, bigarren kafera, naiz irratian zarete. Zuekin hartxu ditu edo gartxotun zain letona, ez da izain den. Guardio, goizo, erlojuon. Egunon. Zuekin goiuri ez eiza Arandia, egunon goiuri? Egunon. Eta zuekin dagoeneko atetik sartzen ari den Peio reparaz ere, gero agurtuko dugu mikro aurrean lasai, baina dagoeneko estudioan da inor urduri baldin zegoen ere. Hizketan ari zaizuena, Iñigo Asensio Lurbide, gaur bigarren kafeak, 791 du, goizak 10:13 minutu, maiatzako 29, gu hemen 3 urrango 2 orduetan zuekin bat egiteko asmotan. Ongi etorri, naiz irratian zarete, bigarren kafean.
zindagizuet entzule, sarrerako abesti bat saio abiatzeko aukeratzeko asteontako joera hau ez dela alperkeria. Baina gaur ere, Omara Portuondo ondia entzuteak halako poza piztu dit. Duela egun gutxi omen duzuten Kuban, eta antzen, gainera, Jon Maia antzen Gorka Hermosa antziren. Bueno, kantu bat gara proiektuko kideak omenaldi hartan, eta tira, nolabait Omara Portuondo guretu ere egin dute, bertan izandako presentzian, Silvio Rodríguez ere tartean zen, eta gure herria Kubarekin ere beti onda nolabait lotuta hemen Buenavista Social Club. Bide batez, gomendio antzule, jakaso datorren astean egingo dut, baina, dokumental zoragarria sortu dute, badauka denbora bat, baina ikusgai dabil azken aste hauetan hainbat plataformetan, eta datorren astelenean xehetasun guztiak emango dizkizuet, ze Buenavista Social Cluben atzean izenak berak dioen bezala proiektu sozial bat ere bazegoen, eta ikaragarrezko indarra hartu zuen, hainbat maitasunez, aiona mona kantuan elkartu zituztenean eta eurak berreskuratu zituenean Kubako musikak. Lágrimas Negras Omara Portuondorekin, Buenavista Social Club honekin, abiatuko dugu gaurko saioa, eta txateari begira ere hemen daukagu Indioker barkamen askatzen gaur koreografia ez duela ikusi. Baina dio, aste honetako dinamikai jarraituta seguruena Inigo ongi, Gartxoteri ongi, eta Goiuri gogo gutxikin. Ala, egon isilik. Ez da egia, Indioker gaur Goiuri piztuta etorri da, ja. Ez da egit, asteazkena, badakizu, baikorra garen ontzako botila erdi beteta ikuste horretan, asteburua gertuago. Ez da zer duen, baina beste bisitasun badauka, egun hauetan izan ez duena. Gartxotun zein letona maite dutekin abiatuko dugu, gaurko tartea, egunero bezala, zein da zure maite duta? Argi daukat, igandean Ondarrura egin nuen espedizioan, ezagutu nuen Malko bat proiektua da nire gaurko maite duta, izan ere igandeak ez dira oso ohikoak kontzertuak ikusteko, edo normalean mintzat, eta ala abiatu ginen, bertako BTPA eta kolektiboak gaztetxean antolatzen duen kontzertu ikustea, eta badakizue zerbait ikustera jun eta beste zerbait deskubritzen dezun sentsazio hori ez, hemen izan genuen jaiegun Aitorren proiektua ikustera joan nintzen, eta haze sorpresa, bera baino lehenago Beñat Bidegainen Malko bat proiektua ezagutu nuela. Gainera, profesionala izan nintzen, eta botanion ere, nola esaten da, kaina edo, así que sorte pixka batekin, laizter gurean izango dugu. Kontzertu hartan Moxal ere bazegoen. Moxal ezagutzen nuen. Moxal ere gurean izan zen Durangoko azokan. Aspalditik dabilbera, baina Beñaten proiektu pertsonala da, eta kantu bat bakarrik du sarean, baina izugarri gustatu zitzaidan bere sensibilidadea eta egiteko modua. Eta gero, bigarren maite dut azkar bat, gaur hemen Aranmendiara jun, barkatu product placementa, eta ze sorpresa palmera bat eskatu, eta palmera hartzen ari zenean, puskatu egin zaio, bertako zerbitzariari, eta esan dit, puskatu da, eta beraz doainik. Eta izugarrizko sorpresa ederra izan da, ez dakit hori hemen Tolosan daukazun lege bat ote den, baina hasiko naiz bestela, hemen ondoan daukagun instrumento den dara ere jungo naiz, holako sampleadora bat pixka bat puskatu, eta aurrezteko bide ona irutu zait, nire bi maite dutak oiek hau. Egoitz Factory ez diogu Luperrik hautsiko, laguna da, baina tira, hori instrumenturen bat oparitu nahi badizu esango diogu, bidea erresa duela. Automatiko egin du, baina, puskatu egin da, eta orduan doainik, eta okurritu zaizkite, pixka bat puskatuko nituzken makina bat hemen, gauz. dena kontatzen hasita, nik gaur goizeko 9 ere antenan nengoen, peio repara zetorrela, eta gure lankidek nahi zuten, aurrera pentso bat egitea, eta Goiuri iritsi denean, bazijoan Aramendiara, eta sanditzar nahi duzu, eta sentitut, gaur asteazkena, eta nahi dut natazko bomba bat, eta txokolate beltzare bat duen zerbait. Eta txekarri dizkit, bai natazko bomba eta txokolatina txiki bat. Beraz gaur pixkat pornografikoa saioa, baina horrela izan da. Azukreak salbatuko gaitu, musikak salbatzen ez. Gora azukrea. Tira, maite duten tartearekin jarraituko dugu, Goiuri zeina zure maite duta? Nere maite duta, maite duteza, da gaurkoa. Ara? Venga, maite duteza. Gero, buelta mango diogu egunari. Entzungo zenuten, ze hilabete batzuk dira jada, Tolosan osteopatia zentro batean, hainbat emakumeek sexu erasoak jasan zituztela eta dagoeneko badaudela 10 salaketa gizon horren aurka, eta gizon hori une hauetan kartzelan dago, baina behin-behineko espetxealdian dago, eta emakume horiek ari dira prozesu judizialean, ez? Eta prozesu hori badakizuek gogorra izaten dela, eta handabiltza batetik epaiarekin hitz egin, bestetik forensarekin, bestetik abokatuekin, psikologoekin, eta atzo nola 4 hilabete bete ziren
lehenengo bi salaketen berri izan genuela, elkarretaratze bat egin genuen Tolosan, herrian bertan, babesa erakusteko emakume hoiei, ze emakume hoiek bere ahotik entzun dugu helarazi digute bakarrik sentitzen direla, eta herriak abandonatu egin dituela. Eta 10 salaketa direla, eta kaleak sutan egon barko luketela, eta ez daudela. Eta bueno, gogorra izaten ari dela sentitzea herriak eta eskualdeak bizkarra eman diela. Eta atzo hori kontatu eta elkarretaratze bat deitu zuen mugimendu feministak, eta han izan ginen, eta argazkian agian, argazkiak ikusita pentsatuko duza, begira jendea elkartu zen. Etzen jendea elkartu kontuan izan da, 10 salaketa direla, emakume batzuk adingabeak direla, eta tira badakigula, biktima gehiago ere badaudela, ez direnak ausartu salatzera. Beraz, sareen indarra hitz egiten dugu, ez? Nik elkarretaratzaren deialdia jarri nuen sareetan, ez euskat jarraitzaile asko, baino 400 pertsonatik gorak ikusi zuten elkarretaratzaren deialdia, eta pertsona hori guzti esan nieke gaur nun zaudeten atzo, ze etzinetenan, eta ane bartzen duten. Nik enuen begiratu nire historia zenbat jendek ikusi zuen, baina izango ziren 400 edo 400 gora ere, eta hoietatik, ez dakit, bat edo bi ikusi nituen elkarretaratze horretan, beraz, adosturekin bai. Nire gaurko maite duta, olentzero gauei, zenik izaten ditut tarteka olentzero gauak. Bai, postal kolekzionistak proiektuarekin kantuak sortzerakoan, kantuak grabatzerakoan nahiko prozesu ez romantiko izaten dugu. Gure baxu jolea Juanjo Toledon bizi da, handi grabatzen ditu baxu lineak, Ander Zubillaga gitarrista Tolosan bizi da, oso gertu eta asko ikusten dut, baina ark grabatzeko topatzen dituen momentuak askotan gauetan izaten dira. Bi seme-alaba ditu, eurak lokartu eta bar. Beraz nik behin, gida prestatzen dudanean, hasten naiz, hor gitarrak eta hotxak edo teklatu batzuk, bateria normalean ja bai grabatzen dugu, edo estudioan edo lokalean, hori ere egin izan dugu. Baina Juanjok bajua bidaltzen du, sinkronizatzen dut, eta izaten da momentu bat, Anderrek esaten didan. Gaur gauean momentua topatuko dut. Umeak lokartzerakoan jarriko naiz gitarrak grabatzen. Eta badakit Anderrek gitarrak grabatzen dituenean, grabatuko dituela 3 linea elektrika, akustikak, eta bestia nolabait eraldatu egingo dela. Eta goizean goiz esnatzea jakinik, ostras, Anderren gitarrak entzuteko aukera izango dut, eta bestia gorpuzten doa, eta ja nire ahotsa berriro grabatu beharko dugu, eta azken gauza grabatu, oso sentsazio politi izaten da. Eta joaten naiz lotara, gaueko 12 normalean berarekin izketan, morarin jarriko naiz, hemendik eta handik, bale, agur daukezu proiektu hau, eta beste, ondo. Eta esnatzen naiz, olentzero gau horretan bezala, edo oparien zaiz abiltzan hortan, eta oso sentsazio polita izaten da, esnatzea eta bestia, pauso batzuk aurrera ikustea. Gainera, Anderrek, hemen egontzen ere profesional tankera hartu nion, eta ziur beti betetzen duela hitza, ez? Bai, eta gainera, pentsa, eran egun esan zidan saiakera egingo zuela, eta ordu bat aterdietan idatzi zidan, nire indik esan nengoen, gauzak probatu ditut, baina ez dut konektatu, bihar berriru saiatuko naiz. Eta atzo ja rematatu zuen, eta sentsazio politi izaten da. Behar. Eta azken maite dut ezazeatzu eztabaida bat izan nuen lagun batekin, eztabaida sano bat, Instagramen elkarbanatu dugun All Eyes on Gaza. Rafa barkatu irudi horrekin, Rafan gertatzen ari diren bombardaketek bestelako garrantzia balute bezala, ez? Eta egia da hor ulertzen dudala, ez? Hilabeteak daramatzatela Gaza bombardeatzen, denok tripak hankazgora izan ditugula azken hilabeteetan, edo azken urteetan ala beharko genituzkela, lagun honek ez zuen garbiek ikusten olako joera global horretan denok ari ginela hori elkarbanatzen. Enago ados, baina era berean eskertzen ditut olako eztabaidak, ze uste dut deialdi bat ere egin behar dugula. All Eyes on Rafa irudi berezi hori elkarbanatzea nire ikuspegitik ondo dago, masiboa den aldarrikapen hori sareetan uste dut indartsua dela eta indar horrek behar duela, baina uste dut hori elkarbanatu dugun 40 milioitik gora pertsonek ere alako konpromisoa behar genukela Palestinatik irizen zaizkigun bideoak eta informazioak egunero gure estorietan elkarbanatzeko eta presio hori ez dadin geratu mugarri konkretu batean eta izan dadin etengabeko alkartasun uholde bat. Beraz, hori da nire hausnarketa. Zorait esateko daukazugo, Juri? Bai, luze, ez da nuke adimen artifizialak sortutako irudi horren inguruan, eta
sortzen didana amorroa gaur irakurri danean Instagrameko historiako irudirik elkarbanatuena dena, eta da irudi bat adimen artifizialak sortu duena, ez duena informazio praktikorik, ez duela akziorako deialdirik egiten, eta Gazatik badaudela kazetari asko beraien bizitza lehen lerroan jartzen ari direnak guri irudiak helarazteko eta 8 hilabete hauetan diogu ez dakitez puripurian egon delako gatazkau, baina azkeneko hamarkadetan hor jarri dutenak beraien gorputzak eta beraien burua lehen lerroan, eta gero eta viralizatzen da adimen artifizialak sortutako argazki bat, eta badauzkagu egunero Gazako umeen argazkiak eta errefuxiatu kanpamenduen argazkiak, eta justo viralizatzea ni haserretu egiten nau, eta haserretzen hau bereziki pentsatuta ikusi dodalako jende asko elkarbanatu duela, eta jende horren eguneko txiki batek egin dituela beste daialdi batzuk azkeneko hilabeteetan, baino gehiengoak ez, eta pentsatzen dut jende horitako asko geratu dela irudi hori elkarbanatu eta zerbait egin duenaren sentsazioarekin, eta orduan ez dut beste ezer egingo irudi elkarbanatu dut, eta sikiera informazio praktikoa edukiko balu, esteka bat, doaintza bat egiteko zerbait, baina eske ez du. Nik uste dut ez duela, baina uste dut ez da bai dau, gaurko saioan zehar, izango dugula, denbora izango dugu, amaiketatik aurrera ere, honen inguruan hausnartzeko, batez ere hausnartzeko, eta ez da bai da olako sortzaile edo batean ondorietara iristeko. Goizeko 10:06 minutu, bagoaz aurrera bigarren kafean, badakit entzulea zai dagoela, Peio Reparazek zer duen kontatzeko. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Bederatziak tamar, uda asteratoan, goiz batean, ametxekin borrokan, oeraino eguzkia. Errepidean geldigaitzak ginela esanez agertu zen gurean. Luze zijoan paternoster hartan, aste santu eternalean murgildu gintuen. Nahi gabe, gure sike kolektiboan txertatuta zegoen iraganeko Vatikanoa sutan ikusi nahi zuen arbizuarrak. Agian gaur da eguna kontadiezagun instituzio kristauaren kide batekin izan zuen elkarrizketa ura. Eszeptikoa omen da Reparaz, baina ez agnostikoa. Eszeptismotik ala ere, eszeptizismotik, konbentzitu gintuen gure nortasunari kantu egin geniezaiokela dantzan, elektronikatik erraietaraino bidaiatuz. Abesti berri bat idaztekotan, aztuko ez dugun ura. Mitologiari begira jarri izan gaitu, urederra gorriz tindatu eta baselizak eraikiz giharretan. Itzulerekin amestu, baikortasunean murgildu kantaraziz, zeinen ederra izango zen, eta bisualizatuz gutxik sinisten zuten larrungo musua gertatuko zela. 5 urte beteko dira kablerik gabeko aurikularrekin entzulegoa jokoz kanpo utzi zutenetik. Tartean 11 sorkuntza eta batez ere 11 asmakizun. Jokoaren legeak, partidaren lerroak birrasmatzen jaioak dira zetaken. Ahaztilen jakin dugu 2025ko urtarrilean birrasmaketa horren mugarri berria datorrela. 5 urteak ospatu behar dira noski, baina nago sormen goseak ez ote duen elikatu mugarria, efemerideak berak baino gehiago. Peio Reparaz bigarren kafean dugu jada, galdera asko ditugu, eta denbora ere bai, beraz zentzule, igo volumena, eta prestatu. Egunon, eta ongi etorri, bigarren kafera, Peio Reparaz. Honaitek hemen zuek entzuten, luze, eta jode, ze gozada, ze marabila, euskara eta gainera edukia. Aizu, entzulek galdetu dute txatean, Peio Reparazek ez ote digun kontatuko bere maite duta. Tira. Ez, elkarrizketaren sakontasunean sartu aurretik. Jokoaren legeak aldatuko ditugu orain ere. Bueno, maite dut, hona etortzea, maite dut hitz egin alizatea, hainbeste hilabetez eskuartean eta estaldian izan dugune proiektu baten inguruan, hori da nire maite duta gaur, momentuz ez diate inolako txokolaterik edo palmareriko paritu, beraz, momentuz hori da nire maite dut. Hemen dago pixkat, kafea akaso eskaini behar diogu, Peio Reparazi, kaferi nahi duzu, Peio? Nire maite duta orduan. Kafetxo bat hartuko nuke? Bai? Baduzu demendik? Bai.
Kafe. Zer den, Imano González Gurrutxaga zinema zuzendaria hemen kafeak zerbitzatzen. Ez dakigu askotan zer dugun eskuartean. Bueno, deno jartzen ditugu kafeak hemen, gauzak diren bezala. Baina gu eskuak lotuta gauden honetan, eskertuko diogu. Peio, amaitu dut esanez, nagoela, ez ote duen, ez dakit, sormen goseak elikatu mugarri hau, badatorren, gaur goizean zehar ere jakin izan dugun mugarri hau elikatu, efemerideak berak baino gehiago. Horri heldu nahi diot nik. Ze, de hecho, hor, lanketa bat, eta hemen badira artistak ere, lanketa bat egin beharrean gaude beti ere, arrakasta zer den, zer ez den hitz horren berdefinizioan ere, eta nik horretan egin dut lan azken urtetan, azken bi urtetan behintzat bai, zer den eta zer ez den arrakasta eta hori berdefinitzera bidean, nire lanarekin lotu nahi izan dut gehiago, ez? Eta nik uste dute, orain, Nafarroaren bezalako aposto hundi bat egitera guazen horretan, heldu nahi diot, kontu honen arrakasta, bertan jasotzen dena eta bertan gertatzen dena eta jendeari sentiarazten diogun horretan egon behar dela, ez? Eta ez hainbeste betetzen dugun ez dugun betetzen soldautak eta alako kontuetan, ez? Orduan nik ariketatxo hori egin dut, horri heldu nahi diot eta ilusio hori daukat behintzat ari gara, obran lan asko egiten bai. Kontatzeko dagoena aipatu dut, gaur goizean zehar jakin dugula, baina entzulea oraindik ere egon daiteke, eztanda egin berri duen notizia honen, peskizan beraz kontatuko diogu, 5. urteurren ospatuko duzetakek, hori jakin dugu, urtarrian 4 izango da, festa erraldoia, kontzertu oso berezi batekin, eta era berean kontzertu bat ezten emanaldi batekin, Peio, ze hortan azpimarra jarri duzue, bada kontzertu bat eta ez da kontzertu bat. Bueno, ala da, ez? Anpatu nahi izan dugu pixka bat, mitologiarekin zetakek orain arte egin duen izan duen harreman horrek izango duela garrantzi berezia kontzertu horretan, egun horretan, ekitaldi horretan, ze azkenean musika elektronikoa, identitatearen jorraketa, euskara eta hor azken urtean mitologia sartu zaigu ekuazioan, eta uste dugu horrekin norabait heldu garela behintzat edo zerbaitekin topo egin dugula eta hori ospatzekoa dela, ez? Beraz, showaren izena mitoaroa jarri diogu showari eta esan bezala mitologiak zetaken duen presentzia hori anpatzeko gerrinarekin sortu dugu showa, bai. Navarrarenan izango da, Iruñan, esan da bezala urtarriaren 4an, eta, 5 urte hauetako urteurrena aipatu dugu etengabe, aipatu du nik ez, igual sormen gozea bazegoela gehiago, baina aitzakia ere bada, eta nolabait gauzak ospatu ere egin behar direnaren baieztapena bada upeio. Bueno, azkenean Nafar talde batek, bere lana euskaraz sortzen duen Nafar talde batek Nafarroaren kontzertu bat egitea, hori ere bada ospatzekoa, ez? Eta eskusa polita zen 5 urte bete eta gero, hala ere nik egia esan behar baizuetzen, sensazio daukat, bikoitzare izan dela, 10 urte inguru izan direla, ze azkenean badakizu pandemia dago tartean, bizi izan ditugun kontu guztiak, lehenengo lan bat, gero bira bertan bera utzi behar izate hori, pandemia kontu guzti horiek, zeinen edarra izango den, gero jaialdia, gero, mila kontu, eta orain aztilenekin heldu gara puntu batera, non haizu pixka bat igual gelitu gaitezken, atzera begiratu, aurrera begiratzen dugu bitartean ere. Ez du inork oroitzen noiz begiztatu ziren azken aldiz. Ohitura berriak iritsi ziren, geure lurrak betirako aldatuz. Orain, gure unea iritsi da. Batu gaitezen. Ez da kontzertu bat. Mitoaroa da. Zetak da. Nafarroarena. 2025ko urtarrila. Hemendik Arkakusok, gure lagun eta kolaboratzaile den Arkakusok esan du Nafarroarenan ezin zuen beste toki batean izan. Uste dut hori Peio gere adierazi duela dagoeneko. Gaur Arkakusorekin izango da Peio, arratsaldeko bai. 7:00 okera espaniz? Ezin dizut orduak. Arkakuso zehaztu guztu ze agenda potolo dauka Peiok eta guk burua ere hola dantzan, atzo ere aipatu genuen, baina oraintxe ez daukate ordua garbi buruan. Peio, lehen ere aritu naiz lankidekin, Peilekunarekin, 9:00 zer galdetuko eta zer kontatuko dizue, eta, nik esaten, uste dute dagoeneko,
Zetakek eta Peiok badutela urtarrian 4 gertatuko den emanaldi hori uste baino aurreratuago. Baina egia da hori ze puntutan daude sortzelanak eta hor inguruan dagoen, diseinu eszeniko eta nolabait esateko geruza anitze arkatzen dituen emanaldi honek. Bai, momentu honetan, sormen taldeen buruak baino ez ditugu pixka bat involukratu, eta horre Isabel del Moral daukagu zorionez gurekin showak, argiak eta alako kontuetan lanean, Jon Maia. Jon Maia daukagu koreografia kontuetan, eta Kukai bertan izango da gurekin ere, beraz, ari garaia bueltak ematen pixka kontuari, arte lanetan involukratu dugu nola ez iratxerreparaz ere, eta ni, hor gaude, laurok pixka bueltak ematen asuntoari, eta oraindik lana dago egiteko, ze azkenean Nafarroarena bezalako leku handi batek ere pixka bat eragina izango du egiten dugun show horretan, ez? Azkenean formatuan eta bestelako erabakietan eragin zuzena izango dugula sinisten dugu, beraz, ingenierekin batera lanean beharko dugu urrengo hilabetetan sensazio hori daukagu. Asko dago egiteko. Norbait pentsa lezake urtarrila oso urrun dagoela, baina maiatzean gaude, sortu beharren guztia sortzeko ere, nolabait pentsatzen dut, estres puntu bat sentitzen hasi zaretela dagoeneko. Zalantzari, bai, azkenean hilabeteak tita pasatzen dira alakotan, eta gainera, oraintxe bertan gainera komunikazioan gaude enfokatuta erabat, gaur hasi gara, kontu honekin gora eta bera, datorren astean sarrera salmentarekin, ez da izan, hortara egon gara, eta tita batean ekainan, eta tita batean udan, eta udan badakizu, San Juanak ja hortik aurrera ja zailago, beraz, ziur nago, irailetik aurrera movida izango dugula, bai. Komunikazioa ipatu duzu, Peio, bagenekien zerbait zetorrela, azkeneko hilabetetan QR-a dela, Zeitfesten ere mezu bat, diskoekin, bagenekien su motelean zerbait egosten ari zela, eta komunikazioan zentratuta dela esan duzu, neurtuta dagoen zerbait izan da, oso neurtuta dagoen proiektu bat, badago improvisaziorako tarterik horrelako proiektu handi batean? Zuk atera kontu, bileretan denetarik ateratzen da, ez? Orduan, lehenengo erabakia, ez? Arkakusok heldu dio horri eta ondo egin du. Nafarroaren izan behartzen, ez? Eta bai, baina aizu, lehenengo hausnarketa da aizu, zergatik ez du demografikoki Euskal Herrian, zalantzarik gabe, Bilbon kontzertua egiteak lagunduko, ez? Hori onuragarria litzateke, jende gehiago biltzeko, ez, biltzera begira, ez. Atera berri dugun disko hain Nafar honi heldurik, erabakia beste bat izan martzen, ez. Beraz, Nafarroarenan egiteko erabaki hori hartzera, zerk bultzatu gaitu, zuk aipatu berri duzun horrek ere, geure zalegoak ere apostu bat egin du. Gertukoenei, geure aretoetara etorri diren zale horiei, eskaini diegu aukera, sarrera hori hartzeko, jakin gabe non izango zen, guk erabakia hartu baino lehen. Beraz, eurek eman diguten bultzada horrekin, eta eurek egin duten apostu horrek, eman digu ere indarra, Nafarroan egiteko noski kontzeptuak ere ala eskatzen zuen, baina Nafarroarenan egitea beste kontu bada, gainera hori produkzioa handia da, eta improvisazioa ez dakit denitza, baina bai neurketa, eta neurketa konstantea, ez? Hori bai, garrantzitsua izan da. Ekainaren 4 izango dira sarrerak salgai, zuk esan da bezala, goizeko 8:00, beraz, nolabait lastraketa abian da. Ez dakit, gaur den irtera ofiziala, edo ekainaren 4, baina biak badira, ez? Mugarritxo txikiak, nonbait, atzera bueltarik usten ez dutenak, Peio. Hala da. Ez, ja ez dago atzera bueltarik hemen zui kontu hau kontatzen. Bai, niretzat gaurko eguna da benetan garrantzitsua. Azkenean, hilabete asko eta gero proiektu hau eskuartean gordeta eta estalita izan dugun garai luze hau eta gero, behingoz badaukagu aukera hontaz hitz egiteko, argi eta garbi esateko, ilusio ikaragarria egiten digun proiektu bat dela, erronka erraldoia dela zetakentzat, denontzat, niretzat pertsonalki, Nafarra naizen horretan hemen Nafarroarenan egitea kontzertu berezi bat eta ekitaldi berezi bat, gauza, ez dut noiz nahi ahaztuko, badakit, ez direla bizitzan, askotan bizitzan alakoak, beraz, ilusio handi zeltzen diot eta gozatu egin nahi dut, beraz, mendik aurrera lasaiago ere jendearekin elkarbanatuta ideiaren parte batzu behintzat. Mitoaroa, mitologian murgildu zarete, azken aldian, aipatu sarreran ere ez, badagoela, erreferentzia sorta bat, eta mitoaroarekin oso lotutako kolaborazio edo kolaboratzaile zerrendare osatu duzue.
ez da usazkoa, dagoeneko aurreratu dituzuen parte-hartzaile horretan, parte-hartzaile zerrenda horretan daudenak, ez? Oso kontzeptual izango den zerbaiten aurrean gaude, eta kontzeptu hori hasiera-hasieratik nahiko garbi izan duzue. Behintzat, begia non jarri hori garbi daukazue hasieratik, Peio. Hori da pustua, ez? Azkenean sormen intentzioari so egitea, eta kasu honetan oso show kontzeptuala ari gara prestatzen, eta hor, logikak esaten du, edo behintzat jaso izan denak esaten du, 5. urte hurren bat, kontzertu handi bat, zentzua lukela bestelako euskal artistak konbidatzea, lagunak, estenako bestelako abestigileak eta bar, eta ez du hortik jo, geure gonbidatuak bestelakoak dira, kasu honetan Unenuko momoxerroak gurekin egongo dira, Altsasuko momoxerroak, Arbizuko txatarrak Iturendik eta Zubietatik joaldunak etorriko dira, Lantzetik etorriko dira ere, baina Tuteratik ere, zipoteroak, hoie dira, gurekin egongo direnak urtarrilaren 4ean, eta nik uste dut horrek ematen diola, berezitasun bat eta partikulartasun bat, ez? Horri heldu diogu azken garaian, hori aldarrikatu nahi izan duzetak azken garaian, da partikulartasun horren unibertsaltasuna, eta horri iso eginez, eta horri helduz, sormen intentzioari helduz, uste dut erabaki egokia dela, zerbait bereziari gara sortzen. Asteazkenetan musikak protagonismo handi hartzen du bigarren kafean, Gartxotun Sainen presentzia ere ez da usazkoa gure asteazkenetan, eta Gartxotun Sainen asteazkenetako kontzeptuen artean bada bat beti erbikatzen dena, eta humorez eta maitasunez erabiltzen duguna, eta da, pixkat eremu sonikoa edo referentzia sonikoen mundu hori, eta Peio esango nuke badela, ez, hori ere zetaken oso presente egon den zerbait, ez, zein den kontestu sonikoa disko bakoitzean, zein zetaken sonoridade hori, mitoaroak badu dagoeneko zure buruan garbi, zein den espektro soniko hori ere? Ez era bat, hor, Gorka Pastorekin lan egitea gustatuko litzaidake, Gorka geure zuzenekoetan tekletan eta aritzen den, eta laguna dut, eta aspaldian egin dugu lan, proiektu ezberdinen markoan gainera. Eta uste dut, oinarria, ahaztilenekin sortu dugun soinu identitatearen paleta hori izango dela, baina egia da musika originala sortzera goazela, showaren ere, transizioetarako, edo eta bestelako jazoko diren momentu eta wow moments horiek akompainatzeko musika originala sortzera goazen horretan, uste dut hor, nik Gorkarekin hitz egin dut ja, eta berarekin lanketa bat egitera noan horretan, sartuko dela bestelako tamiz bat, mitoaroak hartuko duela beti ere ahaztilenen soinu identitatearen markoan, hartuko duela identitate propio puntu bat. Ez dakit enago euneko ziur mundu orkestaletik etorriko den, ze Gorka hor aditua da, baina beste arlo batzuetan ere aditua da. Beraz, ez nago euneko ziur, baina probatu nahi dut une honetan. Egia esan, ze itxura dezaken geure orain arteko sormen soinu identitate honek, pixka bat mundu orkestal horretan edo ariarekin josirik. Beraz, oraingo zetaketik pixka taratago joango den proposamen musikala, edo bintzat elementu gehiago batuko dituen proposamena dela, bai aurrera dezakegu. Bai, honena da, momentu honetan ez diogula ezerri heldu, ez dugula ezer delimitatu, orduan askatasun hori badu aurrengo hilabetetan zer jasotzen den, ze momentu honetan ari gara pixka bat, mas bista de agila, hola pixka bat ikusten showa, zer izango den, zer esten izango, zer sentiare hazen nahi dugun, eta teknikoki ez gara oraindik mitoaroan murgildu. Zenbateraino da lausoa, Peio reparazen burua tempoetan, alegia, zenbat denbora igaro daiteke, ez dakit, bista de agila horretan, gauzak zehaztu bitarte, eta ze puntutaraino, zarete gai, 3 hilabete faltan esateko, hau ez da bidea, beste bide hontara goaz. Oso arriskutsua gara gu arlo horretan. Eta Pello Reparaz arriskutsua da, baina Pello Reparaz baino arriskutsuagoa da, adibidez, Iratxe Reparaz. Iratxe da, ze Iratxe idei ikaragarriak ezaten ditu, eta horrekin bide bat hartzen dugu, aurrera goaz, eta proiektua gauzatu baino, 2 aste lehenago, derrepente dagoa kriston ideia, dena buruz bera jartzen dugu, eta gero, merezi duen sensazioa daukagu, baina egia da nahiko kaotikoak garela aspektu hortan. Gartxot. Bai, hemen nintzen, entzuten, eta adi, eta egia da, sonikoak diren galderak asko gustatzen zaizki da, baina ni ere terreno emozionalean sartzearen zalean naiz, eta galdetu nahi nizun Peio, sonikoa eta haratagoitzak ere aipatu dituzu, eta, kuriosia daukat pertsonalki, ni kantu bat sortzen ari naizenean logika erabiltzen du nik. Eta zer erabiltzen duzu? Logika nik ere. Logika gutxi, baina logika bai. Logika asko, bai, grabatzeko ze bat. Eta askotan daukat sentsazioa,
logikaren barruan sortzen dudan mundu hori ja nekeza eta handiegia egiten zaiala, ez? Abesti baten aukerak nola mila diren, hor ja, zentzu honenan, baina batzutan, ez dakit, uholde batean egongo banintza bezala, sentitzen naizela. Eta zuri begira eta zuen zuten nabari da, zure proiektuan badagoela etengabe, arago joateko nahi positibo hori, ez? Zubigintza bat egiteko nahi hori izan gure historiarekin, gure hizkuntzarekin, ikusentzunezkoekin, mitologiarekin, eta aldetu nahi nizun, zubi horri nola eusten diozunzuk emozionalki, inkluso neke aldetik, hau da, batzutan sortzaile eta ez zait asko gustatzen hitz hori, baina ez dakit, niri haundi egiten zait batzutan nire gelan dauden aukera guztiak, eta gaurko proposamena entzun da, eta proposatzen dituzun gauza berri horiek, nola bizi duzu hori emozionalki, ez dakit galdera ulertzen, baina benetan kuriosia daukatzen, hain aukera asko ikusten dizkiot nik batzutan, logikeko aukera bati, estribio bati zuk ere ikusiko dizkiozu, abesti gintzan maixua zara, baina eta beste mundu guzti hori nola usten zaio aukera horri, ez? Interesgarra ikusten dut galdera eta galdera planteatzeko era ere, ez, hala da, gainera aukeretaz ari garela, aukerak infinitua dirudi askotan, eta logiken munduan ere hori zuk ulertzen diazu, igual entzule... Bai, akaso entzuleari egin behar diogu, Goiurik ez du alerta friki oraindik piztu, baina badago pixkat ez Goiuri. Bueno, nahiko ondo, nahiko txukun, bai, ez gara pasa baino bai egian. Logika entzulea kokatzeko software bada, programa bat, nun musikari askok musika egiten duten, hor geruza ezberdinak kokatzen dira, pista ezberdinak, hor gehitzen dira gauzak, logikek ematen duren mundu bat instrumentu virtualekin gauza asko sortzeko, eta horregatik pixkat amai ezina den aukeren kontzeptu hori, ez? 17 programa jetxi eta munduko ez da izen bat instrumentu ukiditzakezu programa batean, eta hor teklatu txiki batekin lanean, peio, gauza asko sortu daitezke, eta galderara itzulita, pixkat nolako izaten den prozesua eta ikuspegi emozional hori. Hori dela harik eta zaila, eta gaur egun are gehiago, ez? Elektronikarekin hainbeste ari garen, zuk ere baduzu hor esana, nik sentitzen dut garai batez, lehendabizi teknikoari helduz, gero emozionalera pasako gara, baina teknikoari helduz, garai batez, talde bat zegoenean, nik bateria badaukat, nire lagunak gitarjoleak gitarra badauka, ampli bat, pedal bat, edo bi, edo dena delakoak, gero teklista badago, teklatuak X soinu ezberdin ditu, baina ez asko garai batez, gainera bat gustatu eta arrekin tiratzen zen, abeslariak ahots bat dauka, eta nahi edo nahi ez, talde batek, nahi gabe ere identitate propio bat zuen. Hau da, bideak ez ziren hainbeste, orain elektronikaren kontu horrekin eta logikekin ere, eta aparte plugin pila bat ditugu, baina logikeko pluginekin bakarrik, mundua, ikaragarrizko unibertso puska duzu orduan. Hor nik uste dut, soinu identitate propio baten bilaketa prozesu horretan, garrantzitsua dela ere, mundu horretan erabaki firmeak eta finkoak hartzea niri askotan gertatzen zait, ez? Nik adibidez sintetizadore bat erabiltzen dut, abesti batean, urrengo abesti batentzat berriz, egokia ikusten dut beste bat, eta hirugarren abesti batentzat beste hirugarren bat, eta orduan nire burua behartu egiten dut momentu batez aukeratzen bat bakarra, eta disko osoan zehar, adibidez, kolumna vertebral harmoniko hori edo ardatz harmoniko hori, soinu bakar bat izatea sintetizadore bat eta horri heltzea, ez? Agian ez da egokiena X abestiarentzat, baina soinu identitate hori garatzen laguntzen du, ez? Eta orduan erabaki hori gaur egun hainbeste aukera ditugun honetan hartzea zaila izaten da, baina nik uste dut beharrezkoa dela, hau da. Joan bide bat egin behar da, baina atzera buelta beste bide bat ere, ez? Eta hau da nire proposamena, onan ator hau de bueltan, ez? Eta musika inguratzen duen beste guzti horrekin nik uste dut ere, ez? Niri gustatzen zait asko sormen intentzioa briso egitea. Niri gustatzen zait asko abesti bat konposatzen hasi aurretik definitzea zein den abestiaren sormen intentzia, zer sentiarazi nahi dudan, ez? Abesti horrekin. Eta behin hori argitaratuta, hori plazaratuta, abestia plazaratuta ere, erabaki guztiak sormen intentzio horren baitan ere hartzea, ez? Ekoizpenean ere. Niri gertan zitzaidan, horitzen naiz disko bat ekoizten, idatzi nuen bakardadari buruzko abesti bat, eta estudioan ginen, emozionatuta, hostia, tortzen zen kolega bat, oktaba batzuk gitarrarekin, superpolita, gero panderoarekin, estribilloan ez dakize, gero koro batzuk, eta oso politari zen geratzen, baina sorben intentziari so eginez gero, esaten duzu, aizu, bakardadaz ari bagara, agian,
elementu gutxiago behar ditugu, ez azkenean, ahotsata Goliat bat baino ez ziren geratu, ez, hor gola luze batekin, ez. Erabaki horiek nik uste dut oso garrantzitsua direla, eta abesti bat eta disko bat plazaratu eta gerora hartzen diren erabakiek ere diskoari ematen diote, nik uste dute bultzada eta laguntza garrantzi, hori zeinen edera izango denekin gertatu zitzaidan adibidez. Helduleku bat eskaini nahi nion jendeari abestia hobe ulertzeko, eta esan nahi egingo dugu jaialdi bat. Ospatuko dugu hau dena pasa dela, ez? Hori da, zeinen ederra izango den ideia, kontzeptua, eta azkenean 10.000 lagunek erabaki zuten ara joatea, ez? Kontzeptuarekin bat eginda, ez? Ba, orain ahaztienekin sentitzen dut mitoaroa dela helduleku hori, ez? Nik uste dut mitoaroak balioko duela ahaztien hobe ulertzeko, eta zetakek 5 urte hauetan egin duen ibilbidea hobe ulertzeko. Eta emozionalki, ez da errazatze askotan sorbenitentzio horrek horra garamatza, ez? Lantaldearekin hitz egin, ezagatik ez du hau egiten, eta egia esan, batzutan ikusten du nire burua, haizu, zer hostietarako sartu zara hor, pixka bate antxietate maila eta estres maila hori kudeatu beharrean, askotan sartzen zara movida batean, eta gero lanak, ez? Baina, bueno, momentu honetan energia, indarra eta gogoa eta ilusioa badaukat guzti horretan aritzeko, beraz horri helduko diogu momentuz. Atzerako bueltarako espaziorik egoten da momentu honetan, behin logikaren munduan sartuta, kantua berriz ere gitarra soilean sortzeko, edo prozesu kreatibo hori ja, zetaken kasuan asko ari da gertatzen logikean, melodia, sinteak, nolakoa da prozesua orain txepeio? Nik asko sinisten dut abesti batek gitarra eta hotxarekin funtzionatzen duen horretan, ikusi daitekela abesti hon bat den edo ez den, nik normalean sortu gitarrarekin sortzen dut, orain ez hemen erredura guapo bat daukat, eta ezin dut, ze hilari jarri, baina bai, nik uste dut garrantzitsua dela eta ezinbestekoa dela. De hecho, batzutan ekoizpenari heltzen diot hasieratik, zuk ere hola egiten duzu, Kartxot? Bai, eta gero gitarrakin aparte edo? Mila bide dauzkat batzutan, abia puntua izan daiteke ere, nik letra osoak egiten ditut batzutan, abesti egin baino lehen ere. Melodiari gabe, adibidez. Bai, eta alderantzizkoa, zenbakiekin, edo logiketik abiatuta, baina bai, ez daukat horrela... Gartxoten zenbakien prozesuarekin... kontatuko dizut, garagardo bat behar dugula, Peio. Bueno, melodiak egiteko zenbakiak erabiltzea eta abia puntu bezala. Hori ez dut ezagutzen hori. Ez, baina horri, zuk aipatu duzun horri ez bidez berdinak hartze hori nik uste dute garrantzitsua dela. Sophie Daniels izaten nuen irakasle batan Londresen berak esaten zian alik eta aukera gehien edo bide ezberdin gehien esploratu aukera gehiago gauza ezberdin eta ederretara heltzeko. Bai, galdetzen nuen ere bai hau, dena beti kuriosidade pertsonaletik, baina abestigintza edo ikasi zenuenez, eta ere bai galdetzen dizun emozionalki zen, abestia bera hain da gauza potente batez, hain norberarena, hain gelako magia hori, zuk ere gogoratuko dituzu, sortu dituzun horiek sortu zen dituenean, hau bada zerbait ez, oraindik zure intimidadean soilik badenean zerbait, eta oso kuriosoa egiten zait, aipatu dudan zubigintza hori, eta gehitzen zaion proiektzio eta sormen intentzio guzti horrek, hori nun uzten duen, sentitu zenuen zirrara, baina pentsatu nahi dut, zirrara hori ere kolektibizatzen denean, ematen diola beste ez dakit nola esan, beste azal bat, badena ere zirraraz betea, eta baduena ere, gelan eduki zenuen lehenengo zoriontasun horretik. Zorionez bizi izan nuen. Izan ditut garaiak kritiko izatearren, izan ditut garaiak non ez dudan hainbeste hori sentitu, gero publikoak sentitu badu ere, eta hor lanketa poteta egin behar izan dut. Horregatik nioen emozionalki lanketa hori nolakoa den. Bai, ez, une politean nago orain, baina egia da, askotan, hainbeste historia eta hainbeste infrastruktura dauka abesti batek inguruan, abestia beraren hasierako emozio hori edo hain genuinua den hori ez den galduko, ez, askotan beldur hori, ez, eta agian, ez dakit ondo definitzen zein momentutan, baina bizi izan dut nik hori ere, eta hori nahiko tristea da, ez? Horren galera txiki bat. Azken garaian zorionez ez, oso pozinago asunto honekin, eta zetaken uste dut influentzia hondirik ez duela, asko etzaidela hori jaso, baina egia da lanean behar dugula, eta gainera hori, infrastruktura gehiegi kokatzen badugu abestien inguruan beti ere kontu zibili beharko gara hori ez galtzen, ez? Hemen gure txatean Arkakusok bota digu galdera bat, eta pixka bat urtarriaren laueko gaiari, mitoaroari itzuliz, dio, zeit festekin ikasitako guztia lagungarri izan da kako txartean, ez kontzertu honetan zer egin, zerrez egin nahi duzuen jakiteko eta lanean jartzerako orduan, Peio? Bueno, hori pentsatu nahi dut, ez? Bi proiektu oso ezberdin dira, ez? Geure ikuspegitik azkenean, hau zetaken zuzendaritza kreatiboaren baitan egongo den showa da, goitik behera, erabat,
jaialdia berriz bestelako zerbait da, jaialdia da programazio bat, honen segurtasunak, kontuak, alakoak, eta programazioaren barruan bestelako proiektu artistikoekin egiten dugu lan. Kasu honetan ez dena, Zetaken showaren markoan egongo da, orduan alde hortatik, eta nik honi heldu nahi diot, nagusiki nik pertsonalki, ze azkenean bestelako kontuetarako badukat lan talde bat, baina arteari dagokionez, behintzat nik oso ezberdin bizi ditut bi proiektuak. Zeitzez proiektu ezin ederragoa da, ikaragarri maite dudan zerbait, baina oso era ezberdinean bizi dudan kontu bat da. Kasu honetan, mitoaroa showa sortu nahi dut, zer sentiarazi nahi dudon, publikoari zer sentiarazi nahi diodan horri heldu eta hori garatu nahi dut, zerbait ezberdin egin nahi dut, artistikoa, nirezat artistikoago eta kreatiboago izango da proiektu hau. Mitoaroak bagaramatza, gure gizartearen, gure kulturaren, gure jatorrien erraietara, oinarrietara, eta hor bada kontzeptu bat, eta da kristautasunarena hor nonbait momentu batean talkan sortzen dena, ez? Gizarte aurri kristau bat gara, baina era berean Euskal Herria gizarte kristau baten ondorio ere bada, eta zuk zure hitzetan eta zure kontzeptuetan uste dut dualidade hauek oso presente izan dituzula, eta sarreran aipatu dut, behin izan zen hori eta kaso gaurtzela eguna galdetzeko. Instituzio kristauaren pertsona batekin alako elkarrizketa bat, Peio, kristautasunaren inguruan eta zure hitzen inguruan. Hau horrela da? Posible da? Informazio hau zuzena da? Bai, ez dakidana, nola duzu? Galde daiteke honen inguruan, Peio? Bai, noski, nola ez. Jainkoak esan dizu igual. Ez du ni jainkoarekin asko hitz egin, baina jakin badakit bai. Bai. Eure Salamankako obispoa da gaur egun, baina bera etxarriarra da, berez, Mikel, eta zorionez hemen, Palencia, Salamanca, esan dut Palencia. Eskerra gaita etorri den, kagoen la leitxo. Egia, Palencia, bai, Salamanca esan dut atera. Ez, kuadrillan Asier Gieregi izeneko oso lagun, min bat, bera oso sinistuna da, eta berak proposatu zidan. Bai niri, bai kuadrillako beste kide batzuei, arpizuko Izarra tabernan afaltzea egun batez, berarekin, bera ezagutuz, azkenan ondoko herrikoa da, baina, hemendik kanpo ibili behar izan du, alde batetik bestera, hor karrera badauka berak ere elizan, eta ezin interesgarriagoa elkarrizketa hau, eta gainera, nire lana ere ezagutzen zuen, nik ere euren instituzioarekin ez, baina euren iruditeriarekin behintzat izan ditudan, errespetu faltak edo alakoak ere ezagutzen zituen, eta egia esan, benetan gozada bat izan zen elkarrizketa, ze ikusi ahal izan nuen, tipo intelektual hutsa dela, benetan ikuspegi interesgarria duela, irekia ere, hainbat aspektutan, honek ere nahikotxo harritu ninduela esan beharra dut, eta aberastu ninduela orokorrean, gero egia da, nire izate, ezin sarrera ederragoa egin didazu gaur, baina nire izate erabat agnostikoa aldarrikatu nuen horretan, beti ere berak bazuen nirekin hitz egiteko erraztasun gehiago, ez? Ateoa ez naizen horretan, erabat agnostikoa naizen horretan, zientzia zalea naizen horretan, uste dut hori dela posturarik zuzenena edo behintzate zientziari helduz xumeena. Horrek ere laguntzen du, ez? Konfrontazio zuzena ez izate horretan eta elkar ulertzera bidean pausoak ematen. Enararen kantuak entzuten. Azken minututxo batzuk baditugu, txatean galdera batzuk ere egin dizkigute, eta Indiokerrek dio horren beste instrumentu eta jotzen jakin da, zein da Peio erosoen sentitzen den, edo zein instrumentuekin sentitzen da erosoen eta sortze prozesuan zeini heltzen dion. Eta arkakuso dio, tromboia akaso, ez dakigu, berak erantzungo digu. Hau da, bost seme alaba izan eta gehien zein maite duzun esatea bezala, ez? Ez dauzkat bost, inolaz ere, ez ni tromboilaria naiz, hori da instrumentu bakarra, fundamentuz jotzen dakidan instrumentu bakarra, eta hori ere, maila batean, baina egia da gero konposatzeko, zuek ondo dakizuen bezala, instrumentu polifonikoak behar ditugula, edo Logic bestela, ez? Eta kasu horretan, gitarrari edo teklei heldu behar izaten diot, ez? Edo Logiki ere asko laguntzen ditonek, motibo melodiko bat eta daiteke tromboiarekin, ahotsarekin, noski, baina beti ere konposatzera bidean horiek erabiltzen ditut gehiago. Gero fundamentuz ez ditut inolaz ere jotzen. Bateriarekin nahikotxo disfrutatzen dut, eta hori bai egin dudala pixka bat nireago instrumentua, eta ahotsarekin pendiente daukat. Asko abesten dut noskiz, azkenean abestu egiten dut zetaken
baina uste dut ahotsa ere ez dudala nahikoa landu, ez dudala nahi nuken bezain beste kontrolatzen, momentuz sentiarazi nahi dudan hori sentiarazteko balio dit, baina pixka landuko banu, edo ikasiko banu hau hobera biltzen, gauza ederra litzateke. Nik galdera badaukat, bira bat egin dira dagoeneko kontzertu pila bat, badatoz San Martzialak, San Ferminak, urtarrian kontzertu hau, ohera sartzen zarenean eta zetak eta zaratago peio reparaz zarenean soilik, askotan pentsatzen duzu hau amaitzen denean, azkeneko, kontzertu hau, urtarrioko kontzertu hau iristen denean, ze ondo hartuko dudan atxedena. Pentsatzen duzu, amesten duzu atxeden horrekin. Bai, begira, asteburua libre daukat. Eta azkena da irailera arte. Ai, ama, orduan, ja pentsatzearekin ja pixkat urduri jartzen naiz. Positiboa da, asko maite dut egiten duena egitea, eta hori baina egia da, bai. Denboratxo bat hartzea gustatuko litzaia dake. Noizbait, fundamentuzko denboratxo bat hartzea. Gero gainera, fundamentuzko esan dut, ze momentu honetan belauna apurtuta daukat. Horre ligamentua apurtuta daukat, eta meniskoa ere. Rehabilitazio fundamentuzko bat egin dut, eta ondo nago, birarekin aurrera egiteko, baina urtarrilaren 4ean kontzertu oso ezin bereziago egingo dugu, baina 8ean operatu egingo naiz. Beraz horre, postratuta egon berko naiz, nire opor moduko horietan. Ez dakik guzen bademoraz, baina hori hilabete batzuk eszenatokitatik kanpo egon behar, eta hori ere gogozelduko diot, egia esan, rehabilitazio garaitan, baina gogozelduko diot. Honek ere beste galdera bat erantzun du, mitoaroa behin gertatuko da, behintzat denbora batean. Bai beharko, esan ditute, 4ean da kontzertua, 8ean daukat operazioa. Inor pentsa lezake mitoaroa abiatu baina gero ere mitoaro gehiago egingo ote dituzuen, bat, Nafarroarenan, eta bakarra, oraingoz. Ez du sekula inork bestelakorik esan, momentuz horregatik. Garbi geratu zaigu bada, goizeko 11ak azken ordukoaren bila egin behar dugu salto estudio zentraletara. Peio reparaz, mila esker gaur gurera etortzeagatik, indarra eta gozamena opa dizugu mitoaroaren sortzen honetan. Ezin gustora gozuekin, benetan, gozada, mila esker, garrila, ongi segi, hauetan. Eskerrik asko Peio reparazi, bagoaz esan da bezala estudio zentraletara, bertan dugu, Oñatze Aizpuru lankidea azken ordua gurera ekartzeko. Oñatze Aizpuru, Egunon bai, bigarren kafeako lagunok egunon entzule guztiak. Europako batasunean gurasoekin bizi diren gazte okupatuen proportzioa gora egiten jarraitzen du. Eurofunden txosten baten arabera, gurasoen etxean bizi diren 25-34 urteko gazten proportzioa 124tik 127ra igo baizen 2017 eta 2022 bitartean pandemia baldintzatutako garaian. Eta frantses eta Espainiar estatuetako datuek ere okerrera egin dute. Pirinioetatik hegoaldera bereziki deigarria kopurua, epe horretan 135tik 152ra egin duelako kopurua gora. Alegia, estatu Espainiarrean 25-34 urte arteko gazten 152 bizi dela gurasoekin, eta Ipar Euskal Herrian ere gora, naiz eta apalagoa izan, kasu honetan 10tik 12ra egin duelako gora. Eurofund txostenak alaber erakusten du, gurasoekin bizi diren gazteen, erdiei urtebeteko epean gustatuko litzaiekela etxez aldatzea edo etxetik joatea, baina 128 soilik esan du modu aktiboan egiteko asmoa duela. Modu independientean bizi ezin izateak ongizatean eragina izan dezake, eta txostenaren egile gizarte bazterkeriarekin zentzu horrekin lotzen duela ondorioztatu dute. Ikerlanen egile diotenez, etxe bizitza da gaztek menpekotasunek ez izateko oztopo nagusietako bat, eta finantza egoera txarrean daudenek, alegia soldata edo baliabide ekonomikoak ez dituztenek, aukera gutxiago dituzte beti ere gurasoen etxetik joateko, eta horrek presio finantziaroa gehitzen dio etxeari egoera deskorapilatzea zailduaz. Hortik haratago, gaurkoan Bilboko auzitegi batek atera duelako epai bat, gogoratuko duzue 2022an haur bat basurtoko erietxetik ebatzi zuela, eraman zuela emakumezko batek. Gaurkoan sententzia kaleratu du, adingabe bat legezkanpoko atxikietzearen delite egotzi dio, eta hainbat aringarri aplikatu dizkio, nola almen txikikoen urritasuna duela, edota gurasoi 12.000 euroko kalte ordainaren erdia pagatu diela. Epaimaiak ez du aintzat hartu, akusazio partikularrak eskatzen zuen adingabe baten abandonatze delitua gauzak onela, eta akusatuak aurrekariak ez dituela ikusita 2 urte eta 8 hilabeteko espetxe zigorra ezarri dio. Fiskaltzak ere 4 urteko espetxe zigorra eskatu zuen emakumearentzat, eta akusazio partikularrak 7ko adin txikikoa baitzea eta abandonatzea egotzita.
duela bi aste egindako epaiketa hartan, egindakoa onartu egin zuen emakumezko honek eta gurasoei barkamena ere eskatu zien. Azken aipamen bat, kasu honetan, Osasunaren plataforma ezberdinak daude, Euskal Herriko eskualde eta herrietan dakizuen bezala, eta hori dela eta osasungintza publikoaren aldeko OPA herri plataformen koordinakundeak soldatapeko eta langile autonomoen osasun eskumenak laneko mutualitate transferitzeko proiektua salatu du, eta maiatzaren 30 aurrera horren kontrako neurriak egingo dituela iragarri du. Ikusiko dugu zenolako deialdiak egiten diren, baina koordinakunde horrek ekimenak mobilizazioak iragarri ditu osasun publikoa merkantilizatzen ari direla erakunde publikoak uste dute, eta osasun publikoa desegiteko saiakeran daudela murgilduta erabat. Horren aurrean kalera ateratzeko deia egingo dutela aurreratu dute. Hauxe beraz, kontatzeko genuena bigarren kafeako lagunok. Eskerrik asko Oñatz Aizpuru, esan da bezala informazio gehiago eguerdiko 12etan, hemen naiz irratian, orain doinuetatik haratago podcastean murgildu behar dugu, Gartxotun Sain Letona Inigo Dansarekin izan da, tipo berezi eta ezin interesgarriagoa dansa, eta uste dute bere podcastarek giro horietan murgilduko dela. Bai, egia esan bai, eta gainera, aitortu behar dizuet, gogoan daukazue nola izan nintzen Moganbon ezkontza bere batean, kontatu nizuen nuela estatu. Ez dakizuen nola baliatu nuen egun hori zen, susiri egin nion, ezkondu zenari, eta Inigo Dansa bertan zen, musikazale amorratua den gixan, eta badakit kontzertu askotan, eta disko asko entzundakoa dela, eta horregatik gonbidatu du gaur doinuetatik haratago tarte honetara, beraz, adi zen gomendio ederrak ekarri ditu. Ongi etorri entzule doinuetatik haratago saioaren atal berri honetara. Badakizue astero hemen elkartzen garela, gure belarriak goxatuz doinu berri batzuk ezagutzeko. Telefonaren bestaldean aste honetan Inigo Dansa laguna ariko zaigu. Harreman ederra dugula esango nuke, batek baino gehiagok ere antza dugula esan digute, baina benetan Inigo Dansa musikazale amorratu bezala ezagutu dut nik, kontzertu askotan eta musika asko elkarbanatu dugularik. Horregatik, kuriosidade handia daukat, gaurkoan, telefonaren bestaldean ze doinu ekarri nahi izan dizkigun jakiteko, beraz, entzun dezagun. Ez dakit, eguraldian kontua izango da, noke? Baina euritsua dagonean, Xirimirian, Donostian, ez dakit, gustokoet Dido entzutea eta go bat, dala Dido Feat Eminem gustoko dudana, así que abesti hura. But you still ain't calling. I left my cell, my pager, and my home phone at the bottom. I sent 2 letters back in autumn, you must not have got them. There probably was a problem at the post office or something. Sometimes I scribble addresses too sloppy when I jot them. But anyways, what's been up, man? How's your daughter? My girlfriend's pregnant too, I'm about to be a father. If I have a daughter, guess what I'ma call her? I'ma name her Bonnie. I read about your Uncle Ronnie too, I'm sorry. I had a friend kill himself over something who didn't want him. I know you probably hear this every day, but I'm your biggest fan. I even got the underground shit that you did with Scam. I got a room full of your posters and your pictures, man. I like the shit you did with Rockets too, that was fat. Anyways, I hope you get this, man. Hit me back, just a chat. Truly yours, your biggest fan. This is Stan. Dear Slim, you still ain't called a road. I hope you have a chance. I ain't mad. I just think it's stuff you don't answer fans.
If you didn't want to talk to me outside the concert, you didn't have to. But you could have signed an autograph for Matthew. That's my little brother, man. He's only 6 years old. We waited in the blistering cold for you. 4 hours and you just said no. That's pretty, man. You're like an idol. He wants to be just like you, man. He likes you more than I do. Sometimes I even myself to see how much it's like adrenaline. The pain is such a sudden rush for me. See, everything you say is real, and I respect you cause you tell it. My girlfriend's jealous cause I talk about you 24/7. But she don't know you like I know you, Slim. No one does. She don't know what it was like for people like us growing up. You gotta call me, man. I'll be the biggest fan you'll ever lose. Sincerely yours, Stan. P.S. We should be together too. Call and write my fans. This will be the last package I ever send your ass. It's been 6 months and still no word. I don't deserve it. I know you got my last 2 letters. I wrote the addresses on them perfect. So this is my cassette I'm sending you. I hope you hear it. I'm in the car right now. I'm doing 90 on the freeway. Think about it. You ruined it now. I hope you can't sleep and you dream about it. And when you dream, I hope you can't sleep and you scream about it. I hope your conscience eats at you when you can't breathe without me. See, Slim? I'm trying to talk. Hey, Slim, that's my girlfriend. But I didn't throw. I just... See, I ain't like you. Cause if she's suffering more, and then she'll too. Well, gotta go. I'm almost at the bridge now. Oh, I forgot. How am I supposed to send it out? Dear Stan, I meant to write you sooner, but I've just been busy. You said your girlfriend's pregnant now. How far along is she? Look, I'm really flattered you would call your daughter that. And here's an autograph for your brother. I wrote it on the starter cap. I'm sorry I didn't see you with the show. I must have missed you. Don't think I did that intentionally just to diss you. But what's the you said about you like the your wrist too? I say that clowning, dog. Come on, how bitch you? You got some issues, Stan. I think you need some counseling to help your ass from bouncing off the walls when you get down some. And what's the... That type of shit'll make me not want us to meet each other. I really think you and your girlfriend need each other. But maybe you just need to treat her better. I hope you get to read this letter. I just hope it reaches you in time before you hurt yourself. I think that you'll be doing just fine if you relax a little. I'm glad I inspired you as Stan. Why are you so mad? Try to understand that I do want you as a fan. I just don't want you to do some crazy. I seen this one on the news a couple weeks ago that made me sick. Some dude was drunk and drove his car over a bridge. And in the car they found a tape, but it didn't say who it was to. Come to think about it, his name was, it was you. Damn. Nera benintzanean hardcore melodikoa entzuten nuen, eta dago euskal talde bat oso gustoko dudana dela Ezinean. Dakate diska bat, sopa de letras bat dakana portada bezala, eta bueno, daude ezberdinak. Ni esango nuke galdera ikurra. Sekula pensa
ondo pasatzeko. Zergaitik lurrak trafikatu, zergaitik ideia komertzializatu, zergaitik kaldera iturrak, mandako pausoetan, kaldera iturrak, mandoreto donetan, kaldera bakoitzai, erantzun desberdinak, zure erantzunez, egitatu zeure bizera. Galde, zazu, galde, zaitez, galde, zazu, galde, zaitez. Galdera ikorrak, mandako pausoetan, galdera ikorrak, mandoreto donetan, galdera bakoitzak, erantzun desberdinak, zeure erantzunez, egitatu zeure bidea, egitatu zeure bidea, egitatu zeure bidea. Egitatu zeure bidea, egitatu zeure bidea. Bestalde, kuadrillak edoi delase gaudenean asteburu pasa Casa Rureiol batean gustuko dugu rigi pizkatxo bat entzutia, eta azken aldian eman diogu gogor Xiberorrutz taldeari, eta oso gomendagarria, libre elección, nahi ez una bestia, danak ondo daude. Bribana manaianine, bribadanine, agian egin txakurik ez kutsatuko gure bidian. Bradan banan, heben beti forman, nene botzaide beharrian gilikatzen ai. Aitzina reggae dantzan. Bradan banan, heben beti forman, nene botzaide beharrian gilikatzen ai. Aitzina reggae dantzan. Txaute gure gilan, eben plazan, regearen eritmanenak ari dantzan, ez jagiuan no bekatzaman, unen partekatzia jente huna bide ban. Txaute gure gilan, eben plazan, regearen eritmanenak ari dantzan, ez jagiuan no bekatzaman, unen partekatzia jente huna bide ban. Bradan banan, eben betzi forman, nene botzaide beharrian gilikatzen ai. Aitzina reggae dantzan. Bradan banan, heben beti forman, nene botzaide beharrian gilikatzen ai. Aitzina reggae dantzan. Zeunden beti ziekin gozatzen, hortaz sekulan aspertzen, txiberutik bekira beti iruz partitzen, ta sekulako amodioz bete ikxartzen. Zeunden beti ziekin gozatzen, hortaz sekulan aspertzen, txiberutik begira beti iruz partitzen, ka sekulako amodioz bete ikxartzen. berberak egonen, betiko gazte berbitokeian, hey, bere beti bero eta berberak egonen,
berrantegi egin anitzeko benetan. Bere beti bero eta berberak egonen, betxiko gazte berbitokeian, hey. Bere beti bero eta berberak egonen, berrantegi egin anitzeko benetan. Bradan banan, heben beti forman, nene botza eide beharrian gilikatzen, ai. Aitzina reggae dantzan. Bradan banan, heben beti forman, nene botza eide beharrian gilikatzen, ai. Aitzina reggae dantzan. Beti forman, gilikatzen, ai. Beti forman, gilikatzen, ai. Txikitan nire talderik minenetarikoa sorotan bere da. Eta duela gutxi lagun batek gomendatu nindun bertsio bat Moonshine Wagonera marinelaren zain. Atope. Atope bai, Inigo, eskerrik asko zure gomendioak guana ekartzeagatik eta zuri entzule eskerrik asko bestalde horretan adi egotagatik. Bagoaz, urrengo astera arte Moonshine Wagonek egindako sorotan beleren bertsio puska honekin, marinelaren zai hit historikoarekin. Aio! Arotza zuen alaba bat, San Herriko xarman garien da, gizonek nahi zuten gabe izan. Biotzaz nola zan, zerdun, ende alaba, marinela maite dut aita, ez aldun ulertzen ezinezkoa da. Jautxoa, ta iretzat maitia, orduan egarriak denak ziren bat,
Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Goizeko 11:24 minutu, eta hementxe gara, dagoeneko Peio Erreparaz agurtu dugu, azken minutuetan berarekin solasaldi luzea izan eta gero, eta bagara zuekin bueltan. Oliba mikatza izan da, nahi zenuke gozoan. Oliba mikatza izan da, nahi zenuke gozoan. Gozotasun horregatik maite zaitut osoan. Kufia lepoan, horrazen gazte doan, guapa, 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 sua bihotzondoan. Kufia lepoan, horrazen jentu doan, guapa, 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 sua bihotzondoan. Gaurko saioa abiatu dugu, eztabaida txikien eta eztabaida giroan murgiluko gara, eta zuen iritziak ere entzun nahi ditugu, gure txatean, ze, azken orduetan Instagramen sartu ezkero, story guztiek gauza bera diote. Hortxe lehen ere aipatu dugun All Eyes on Rafa, ez dakit, 40 milioitik gora pertsonek elkarbanatu duten dagoeneko, eta horrek, ez dakit, goiurik nahi patu du, historiako estoririk elkarbanatuena da. Hori dut gorgo izan, Instagrameko historiako argitalpenik elkarbanatuena. Atzo pentsatu nuen, ea hori lortzeko gai iote ginen. Eta badakit, ez zaudela dos, eta uste dut gartxoterez, baina niretzat berebiziko garrantzia dauka. Horrek ez du esan nahi, ulertzen ez dudanik, zuek aipatzen dituzun bestelako aldarrikapenak, zergatik ez ditugun elkarbanatu Palestinatik egunero iritzen zaizkigun bideoak, eta badagoela hemen ziurrenik Palestinaren gaiak hainbeste kezkatzen ez duen jende kopuru oso handi bat. Hortan ere ados nago, baina uste dut egun hauetan mundu mailan gertatzen ari diren fenomenoen artean honek ere baduela bere lekua. Hainbat estatuko onartzea Palestina estatu bezala, CPIk edo gorte penal, nazioarteko gorte penalak atxiloketa agindu hori proposatu izanan etan jajuren gainean, herrialde batzuk uko horri, beste batzuk alde, Instagramen historiako estoririk elkarbanatuena da begiak rafan ditugula, horre guztiek eragina duela, eta politologo batzuk aztertu duten, Israelgo estatuaren krisiaren momentuan balin bagaude, honek ere bere pixua duela horretan. Eta benetan uste dut, batzutan pixka bat, gainanalistak garela. Historia hau elkarbanatu duzu, eta beste hau ez, eta hau bai, eta hau ez. Egia esan ni jende asko ikusi dute Nakbaren egunean, duela astetapiku gauzak publikatzen, eta orduztik Palestinari buruz ezer publikatu ez duena. Baina ez bururatu kritikatzea Nakbaren egunean egindako publikazio hori. Nik ez dut kritikatzen jendeak, ez da kritika bat hau jarri duzu eta etzenuen jarri behar. Nere iritzia dator amorrutik, lehen esan dudan bezala. Amorru ematen dit, zerbaitek viralizatu egin behar zuen. Ikusi dugu, eren egungo bombardaketek eta su emateak, umei su emateak sortu duela horrelako falta zen txispa jendearengan, kontzientziazioan, eta uste dut momentua zela benetako zerbait, benetako oihu bat egiteko, eta hau etzait benetako oihu bat iruditzen, eta amorroa ematen dit, noski ondo dagoela viralizatzea hau. Ondo dago, jendeari erraztasunak ematea, viralizatzeko eta jartzeko begi guztiak rafan. Noski postu egiten naiz, Instagrameko argitalpenik elkarbanatuena hau balin bada. Horrek esan nahi du, jendeari interesatzen zaiola zerbait,
Naiz eta agian askori performantza bakarrik interesatuko zaien, baino interesa badago eta orduan fokoa han jarrita dago. Baino viralizatu dena hau izateak, iruditzen zait, amorro meten dit, lehen esan dudan bezala, uste dut viralizatu dela hasteko estetikagarengatik. Uste dut jende asko elkarbanatu duela estetikoki politia dalako, eta ez dugulako gure Instagrama zikindu nahi, odolez betetako irudiekin, edo informazio asko daukaten irudiekin ez direla aesthetically pleasing edo gozagarriak, eta uste dut hau viralizatu dela politia delako. Horrek lagundu duela dudarik ez daukanik ere. Eta, buelta gehiegi ematen dizkiogula gauzei, bagian buelta gutxiegi ematen dizkiogu gauzei, da nik sentsazio hori daukat, eta hori esan dudan bezala amorro ematen ditez, nola kazetariak handauden argazkilariak Palestinako jendea, ez dakit, jarraitzeko Instagram kontu mordoa daude, benetako informazioa lehen lerroko informazioa jarraitu nahi balin baduzu eta ikusi nahi balin baduzu eta ikustea beharrezkoa da, eta horregatik grabatzen dituzte, eta horregatik ama bat dagoenean besotan bere semeiarekin ze ikusi ditugu irudi horiek aita ari da grabatzen. Eta hilda dago semea, baino grabatu egingo dut munduak ikusi behar duelako hau. Eta gero munduak zer egiten du eta elkarbanatzen du adimen artifizialak sortutako irudi utxal bat ez dauka informaziorik, ez dauka ezer, ez da sikiera publikazio bat zeinetan klikatzen duzu gainean eta eramaten zaituen iturri batera. Da, story bateko plantilla bat. Baina, horre, niretzat planteamendua okerra dago, nik uste uste mundu mailan viralizatu behar duen abisu horrek bale nahikoa da horrek behar duenik informazio praktikorik, behar duenik diru aintzagat egiteko lotura batera inongo zerarik, edo informatu behar gaituen zenbat segundero hiltzen den norbait gazan. Zut, helburua behar duela, bestelakoa behar du, helburu maximalista, nahi dugunok ikusi aurra besotan edo elkarbanatu batzutan ere bai, Palestina hoi jarraitzen dugu, edo beste hainbat kazetari jarraitzen ditugu ez, baina uste dute minimalismoak eta maximalismoek biek bat egin dezaketela borroka honetan, eta informazio praktikoak eta Mediko Sin Fronterasen aldeko aldarrikapenak eta doaintzak egin nahi balin badira, baina realitatea da, informazio praktikoa eman bar balin badugu arduraz kazetariok ez direla doaintzak behar. Palestinak ez du dirua behar, dirua ez da sartzen, janaria usteltzen ari da Palestinara sartu gabe. Ez, baina egian behar duzuna da, linkak zure ordezkari politikoekin harremanetan jartzeko, eskatzeko, honieten aldi bat egiteko. Bai, baina, uste dut, horrek ere egon behar du nonbait, baina oso garbi dago irudi honen, eta irudi oso estetikoa da, garbi dago irudi hori gozagarria edo ederra dela zerbaitegatik. Nik uste dut, planteamendu honen helburua da, oihu masibo bat sortzea, eta oihu masibo hortarako erramintak gaur egungo komunikazioa eta saren erabilera ulertuta horiek dira. Nola izan zen Parisko Bataklaneko atentatuen ostean modan jarri zen banderatxo frantses horren Instagrameko mobidaura? Eta kritikatu genuen. Nik kritikatu nuen, baina nuen kritikatu modua eta kolorea. Kritikatu nuen jendeak elkarbanatzea ziurrenik Afrikan eta beste hainbat lurraldeetan odol gehien sortu zuen estatu zapaltzaile baten bandera. Hemen kritika bestelakoa zela. Baina nik ez dut kritikatzen erreskerian, sare sozialen erreskerian oinarritutako kanpaina bat. Behintzat ezin dut kritikatu, iruditzen zain lorpen bat dela. Historirik elkarbanatuena balima da. Uste dut, Israel presio hori sortzen ari dela, eta nik asteak daramatzat pentsatzen nola publikatu masibo izan daiteken zerbait Israelen aurka, eta gorrotot diskursuak lekurik ez duenez, akaso erresa denak edo estetikoki beste modu batekoa denak behar du lekua. Ez? Ez nago ados. Yeah. Ados nago, esan dut, eta dagoeneko esan dut, pozten naizela viralizatu delako Palestinako genozidioari buruzko irudi bat, eta jendeak aprobetxatu duela erabiltzek, oihu hori, ezuk aipatzen zenuen oihu hori egiteko, eta oi hartzuna edukiko duela, pentsatzen dut oi hartzuna edukiko duela, ez? Azkenean, milioiak eta milioiak izan dira, hori jarri dutenak niri amorra ematen dit.
Eta gainera, adimen artifizialak sortutako irudi bat. Eta gainera eske behin eta berrizio dana, ez informazio praktikorik ezarrez. Black Lives Matter mugimenduan gertatu zen. Eta ekintzaile beltzek esaten ziguten. Instagram bete da kuadrotxo beltz batekin. Eta kuadrotxo beltz bat zen, eta kuadrotxo beltz baten iskin batean jartzen zuen Black Lives Matter. Eta mundu guztiak elkarbanatu zuen. Eta Black Lives Matter horrek ere ez zeukan, ez linkik, ez informazio iturririk ez errez. Eta ekintzaile afroamerikarrek esaten ziguten. Honek ez du balio. Eta hau da performatiboa. Eta gainera, performatiboa, ze gauza, performantza ondo dago. Ni komunikazioko dut badakit kanpainek ze indar daukaten, eta ze beharrezkoak diren kanpainak. Eta horregatik, ez dut kritikatuko sekula Eusko Jaurlaritzak ezagitzen bat milioi gastatzea indarkeria matxistaren aurkako kanpaina bate, sentsibilizazio kanpaina bate egiteko. Ze batzutan diru kopuruak entzuten ditugu eta kritikatu egiten ditugu. Kanpainen, sentsibilizazio kanpainen viralizazioen indarraz jakitun naiz. Iruditz amorroa, baina berriro diot amorroa ematen didala, zerk viralizatuko eta hau izateak eta uste bai ezua aprobetxatuko dut beste iturri batzuk aipatzeko. Jarraitu Motaz Azaiza, argazkilaria, Motaz _ Azaiza, jarraitu Plestia alakat, Instagramen bai Plestia, bera Gazan jaioa eta ezia da, goita batu urte dauzkan kazetari bada. Jarraitu Bael Dagdur, Hamza _ ubebikoitza _ Dagdur, jarraitu Hamdanel Dagdur, beste kontu bat Instagramek itxi egiten dizkio kontuak, jarraitu Doa Mohamed argazkilaria, jarraitu Hamza Wael argazkilaria, edo Joham Salem, Instagramen abildua Josalem, kazetaria. Couple bad cops can't define all you other boys, so every good cop needs to stand up and make some noise. Black, white, Asian, doesn't matter cause we can't avoid, so let's all come. Ez, hemen nari nintzen zuei entzuten. Nik ez daukat iritzirik, eta badakit semantika kontu badela, baina oso harin erabiltzen dugun hitz bada, iritzia. Badaukat sentsazio sorta bat. Eta nik amorroa baino gehiago pena sentitzen dezen iruditzen zait, gaur egun gure kontzientzia eta ez dakit nola esan, gizatasuna mugatu digutela pantaila baten bitartez egin dezakegun ekarpen horretara, ez? Eta bai, badakit komunikatzeko eta notiziak jaso eta rebotatzeko eta helarazteko bideak aldatu direla, eta ulertzen dut Instagramen eta Twitter eta horiek egunerokotasunan duten indarra, baina esan oso sintomatikoa irutzen zait ere, ez dakit, alako erreakzio bat. Zalantzak sortzen dizkit, ze puntutan usten gaituen gure eragiteko plaza bakarra hori dela ikusita, ez? Eta horrek sortzen du eztabaida, ondo dago, ez dago ondo, ez dakit, niri galdera ikur handi bat sortzen dit. Ez naiz ni inor, hori konpartitu behar da, ez da konpartitu behar, baina sortzen dit, ez dakit, orain ere goiurik zioen jarraitu hau, jarraitu bestea, bueno, eta pantailatik kanpo nola gabiltza, nola begiratzen dugu, urrun dago orain gatazka, baina gertuko asko ere badauzkagu afera horretan bertan, nola eragin dezakegu hor modu positibo batean, nik galdera hoiek egiten dizkion nire buruari erantzunik eduki gabe, eta beti ere errespetutik inorren autua edo akzioa kritikatu gabe. Baina nekatuta nago ere 2024 urte honetan ematen du pantailara mugatzen dela gure eragiteko indar hori, eta horrek kezkatzen hau gehien. Dudari gabe, ni horra dos nago, baina galderatik ingo nuke. Maiontan gauden hiruotatik zenbat Palestinaren aldeko manifestaldi presente batzen ditugu? Ez dut ondo ulertu. Zenbat manifestaziotan egon zareten, zue biok eta ni? Batzutan, egon gara. Bai, noski. Hori da gure espazioa saretatik garatago. Bai ba, noski. Eta hor bagaude, baina uste dut pixkat, analiziaren fokoa ere naif xamarra badela. 40 milioi pertsonak elkarbanatu duten story batean ari gara nolabait, akaso
mugimendu horri edo kanpaina horri ez dagokion zerbait eskatzen. Ados egon naiteke horretan, eta... Uste dut. Baina uste dute... Baina ospatzen ditugu ere Palestinaren aitortza egin eta era berean bestaldeari armak saltzen dizkion nazioen antzerkia, hau da... eta boikota jendeak egiten du ze sare sozial erabiltzen ari gara, zein da horren jabea, ze estatuko, hau da eske ez dakit pantaiatik hausnarketa bera eta antzerkiaren aktoreak zeintzu diren eta trama zein den ondo ulertzeko nahi hori ere irutzen zain neri badela ekarpen handi bat egin diezaiokezuna zure buruari eta inguruari, eta batzutan irutzen zaitez jaten dugula erakusten zaigun bezala antzerki hori. Horrexegatik niri iruditzen zait Instagramen hau lortzea badela lorpen txiki bat, ze arerioaren etxean lortu duzu. Kapitalismoak eta estatu batuar botereak dominatzen duen sare sozial bateko estoririk elkarbanatuena da estori bat zapalduaren aldekoa. Eta uste hori bere kontestuan horri balio bat eman bartzaiola. Ni ados nago zuek diozuen guztiarekin, Ba, eske ertz asko dituen gauza bada ere, ez dut uste bai eta ez denik. Hori da, baina ez dut uste, adimen artifizialarekin eginda egoteak aldarrikapen honi edo kanpaina honi indarrak kentzen dionik. Niretzat asko. Elkarbanatu duen jende askok ez duelako ez dare pentsatu edo ez daki adimen artifizialarekin eginda dagoenik. Ezin da ageriko gogoa izan. Esango izu gauza bat. Ehunka epaimaiek tragatu dituzte adimen artifizialarekin egindako diseinuak. Honek argi dago. Nik uste goiuriren... Idatzita dago errefuxiatuen kanpai dendak kolokatuta all eyes on Rafa, argi dago, ez dela... Bueno, baina izan daiteke diseinu bat adimen artifizialak egin ez duena. Izan zitekeen. Edozein pelikularen karteleriaren itxura dauka. Eta karteleria horiek ikusi ditugu adimen artifiziala baino 2 hamarkada lehenago. Vale, bai. Akaso zuk oso begitre batu daukazu adimen artifiziala identifikatzen. Ez pentsatzen argazki bat zela. Noski ez da argazki bat. Bale, hori esan nahi nuen. Mendi elurtuak ikusten dira. Hori ba. Ez esan nahi nuen mundu guztiak dakiela ez dela argazki bat. Ez dela erreala. Noski baietz. Hori esan dut. Bai. Nik bat egiten dute iritziri gabe. Bat egiten dut sentsazio horrekin, zen iruditzen zait irudia bera badela aipatzen ari garen deshumanizazioaren beste erakusle bat, ez dakit hain erakusle grabea den, bada erakusle bat, baina egia esan hain gordina den egoera batean, eta honen testigantza bisualak ere hain lehen lerroan ditugunean egunerokotasun baten barruan, bada oso autu ez dakit, esanguratsua eta hotza. Hortik aurrera, fokoa hor jarri behar den, ala ez, beste ertz bada, ez, aipatzen ari garen guztiek bezala. Gainera, adimen artifizialaren eztabaida egonda azkeneko hilabeteetan, ze Israelek, Israelen aldeko ahotsek adimen artifiziala erabili izan dute Israel biktimaren lekuan jartzeko. Eta Palestinan aldeko ahotsek esan dute bida, begira ze erakusgarria, zuk diskurso bat eraikitzeko esanez bere ama hil dutela eta horregatik negarrez dagoen ume israeldar baten diskurtsoa eraikitzeko adimen artifiziala erabili behar dut. Ez direlako existitzen irudi horiek, eta aldiz begira nik dauzkat 40.000 argazki benetako aurrenak bere gurasoen hilobien aurrean. Eta orduan azkeniko hilabeteetan erabili da hori diskurso bezala. Begira, Israelek erabili behar du adimen artifiziala, eta guk ez dugu erabili behar guk benetako irudiak dauzkagu. Eta orduan, izan danean horrelako ezakitez, bi diskursoen arteko arrakala eta oso agerian uzten zuena Israelen diskursoaren faltsukeria, zuk erabili behar dezu adimen artifiziala zetzaizu benetan hau gertatzen ari, eta niri bai, eta orain justo niri badauzkadala milioika eta milioika argazki erabiltzen dute adimen artifiziala. Goizeko 11:43 eztabaida honekin uste dute oso urrutira ezin dugula iritsi, bakoitzaren posizioak nahiko argi daudelako mahai gainean, adostasunak eta ñabardurak ere bai, eta uste dut hemendik aurrera bueltaka hasiko garela ja dagoneko esan ditugun gauzekin, ez uste dut. Bai, aurrera egin dezakegu. Eta uste dut, ulertzen dugu, elkar ulertzen dugula, eta bakoitzaren iritzia eta bakoitzaren ikuspuntua,
eta ez diogula kendu nahi horrelako mugimendu bati inolako baliorik, badu bere balioa, baina bueno, ez dago soberan batzuetan eztabaidatzea, eztabaidak ez balin bazaitu geldirik uzten, hau da, geratzen balin bazara soilik eztabaidan eta zure indar guztiak eztabaidan zentratzen balin badituzu eta ez beste ekintze, gero ze ekintzetan, bale, hau eztabaidatu dugu orain zer, eztabaidan soilik geratzen ez balin bagara, interesgarria dira horrelakoa, kontraesanak uste pentsarazten digutela eta uste dut pentsatu behar dugula, behin eta berriz entzun dugu, gure bilobek gure argazkiak ikusiko dituzte eta esango dute zergatik etzen duten ezer egin. Tira, indiokerrek orain txesan diguta, benetan beharrezkoa da benetazko imaginak jartzia, pixka sensazionalismoa iruditzen zait batzuetan ere. Bai, nik eror zalantza asko izaten ditut, ikusten dituan bideo batzuk elkarbanatzeak tokia ote duen, edo ze puntutaraino nolabait kode deontologikoak, eta komunikatzaile garen honetan ere, zein muga izan behar dituzen, naiz eta gure sare sozialak, nireak behintzat oso personalak diren, batzutan muga horiek nire buruari jartzen dizkiot. Garbi daukat, egiazko irudi batekin ezkenukela lortuko alako helburu masibo bat. Horregatik nik defendatzen dut, irudi hotzago honen erabilera, baina ulertzen dut jurik diona eta ulertzen du gartxotek diona. Ekintzaile palestinarrek eskatu egin digute, Elkarbanatu eskatzen dute, hangazan dagoen pertsonak eskatu egiten du, mesez elkarbanatu. Eta bai, ulertzen dut sentsazionalismoaren kontua, baina nik uste dut benetan beharrezkoa dela aurpegiaren aurrea jartzea, kanpaleku erre baten irudia benetan konturatzeko zer den. Zeintzuten duzunean desberdina da. Tira, 15 minutu eguerdiko 12etarako eta bagoaz Gasteiz aldera, Josune Belez de Mendizabal Fernandez de Garaialde gurean dugulako. Josune, egunon eta ongi etorri. Egunon, kaixo, moduz. Ondo hementxe, gaur, asteazken. Ikusi dut, hor, eztabaidan, ondo, beti da berazgarria, ez? Eztabaida egitea. Ni nator, hemen dana kontatzen dugunez, jai giroan nator, edo jaien inguruan hitz egitera nator, gaur, baina ni lerre egin da nago. Lerre egin da zaude? Parranda egin duzu? Ez eta bai. Bai, atzo bazkaria izan genuen. Bazkaria, astearte baten, aspaldiko lagunekin elkartu, txor, bla, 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 benga, hause bestia ez da gizer, gabeko 10etan ailegatu nintzela etxera, eta gaur esnatu naiz, benetan, lerre egin da, eta ahotsa ere ukituta holan, claro, hori da seinale, isilik enitzenarena egon, ez? Ondo, Josune, ondo gaur kastioan orden aldatu genuela eta eskatu genizula kolaborazioa. Benetan, Zuek zerbait zenekiten, bai, etorri zait bikain. Hala eta guztiz ere, goiz esnatu naiz. Batzutan, ni ez dakit, tontatuta nagoen edo zer esan dut, zertarako. Gozaldu dut bapo eta hementxe nago. Eta gainera, aukeratu dudan gaia, esan bezala, Gasteizen, jai usaina dago, auzo ezberdinetan jaiak egiten dira, eta hori ekarri dut, baina egia esan, jaia holan irudikatzea ontxe bertan, hori, enago horren alde orain, baina kontatuko dizuet. Aurreko asteburuan errekale horrekoak izan ziren. Eta hemen aipatu dizuetan bezala, auzo ezberdinak ditugu Gasteizen, eta orduan, jaiak tokatzen zaienean, tokian tokikoak, ez? Eta hurrengoak, asteburu honetan, Aranakoak izango dira. Hemen, Arana ez da nire auzoa, baina hau da, nola deitzen zen ingelesez hori, false friend, edo olako, badizu, ni bizi naiz Arana kalean, baina ez naiz Arana auzokoa. Olako gauza gertatzen dira batzutan, ez? Eta justo, Arana auzoa dago, hemendik 500 metrora, baina, beraz, ez dator bat, kalearen izena auzoarekin, ez dator bat. Baina, hala eta guztiz ere, nik holan ulertzen dut. Hemen, Aranako jai hauek, nire auzoko gertukoenak diela edo. Eta, eske grazia egiten dit, ibili naiz hor egitaragoa begiratzen, eta sekulan falta ez dienak. Ez auzotako jaian, baizik eta Gasteiz, baizik eta Araba osoan, nortzuk eta Joselu anaiak.
Hau edin. Jose Luanaiak. Mitikoa dira, eta ez dakizue, zelako pasioa, holan esnatzen duten gazteria barekin, osea, zen nahi, gero gazteak doa zerrietara, eta dantzatzen dituzte, ez dakize dantza dauzkate, behin ikusi genuen bat, oilaskoarena egiten, ez dakit, oso gauza kuriosoa, eta zen, ui, hola, gaztetxoei gustatzen zaie. Nik nire azken fandangoa Jose Luanaiakin dantzatu nuen. Bai. Baina hori noiz. Urte batzu pasa dira. Baina eske hauek aktibo jarraitzen dute. Bai. Hombre, Niretzat udara sentsazioa da Jose Luanaiak, Eta bereziki Jose Luanaien kamioia. Kamioi beltzori marroiekin, ikusten nuenean herriren batean, urtero etortzen ziren Zegamako festetara, eta orduan Zegamako festetan ikusten dituen, eta kamioia ikusten nuenean esaten nuen, hau bai, festak. Bueno, hemen, indiokerrek esan digu, jaion batetan egon nahi baduzue, joan asteburu honetan Aramaixora. Alboka eguna ospatuko dugu. Eta nik, ezagidana da, indiokerrek ze lotura duen Aramaixoekin. Indiokerrek lotura du leku guztiekin hor. Beraz, Josun, ez barkatu, hemen hasi garela batera eta bestera, eta ez dakit nondik indoa zen. Ez, txiri buelta egiten, hause, nik ekarri dudan gaia, hau da, jaiena, jaiekin jarraituta, pues, esango dizuet, Aranakoak behin pasata, ja, kainaren 16an, adurtzakoak beste auzo bateko jaiak direla, eta gero ja San Juanak datoz, Judimendi auzoan ospatzen dira, eta hor badira ere Judimendiko jaiekin bat egiten duten San Juanak, eta Lako auzoan ere bai. Eta hemendik egingo dugu beste txiribuelta bat. Bagoaz, zer goiuri? Txiribuelta. Txiribuelta, esan dut. Bale, nola, jungaren, jaiez jai, zuarekin erlazionatu dugu, osea, aipatutako hau, San Juanak, bale, zua ere piztu da berriro, ondo dakizuen bezala, GKS-ek salatu delako, pues, Gasteizko txosnetan, beto politikoa dagoela, baita Bilbokoetan ere bai. Eta hau esan da, noa, Gasteizko txosnen kartela esatera, ze hau ez dakit komentatu dugu, baina Gasteizko txosnetan ze talde ibiliko diren ere, ja ezagutarazi zuten, nik uste dut astebete edo. Eta begira, hemen dago, Libe, Mize, batzuk nik ez dut ezagutzen, hori ere onartu behar dut. Herenegun, Sudo, Zinka, Akerbeltz, Erromeria, Tuz, Segismundo Toxikomano, Eire, Itaka, Beniz, Nogen, Dupla, Txil Mafia, Perlata, Gatibu, bueno, hoiek Gasteizko jaietan, baina horretarako ja salto egin beharko genuke, abuztuaren irutik aurrera. Kartel txarra, horre bota dituzun izen denak ez, bat eskapatu zaidala, ez dudala fitxatuta, 3. o 4. esan duzuna. Baini, Gatibu. Ez dakizu nortu diren, Gartxot, gaztegia zara igual. Bai, lehengo diskoa atea omen dute aurten, ez? Baina... Bai, batzuk ere, adibidez, Benize, ez dakit ezagutzen duzuen, Gasteizko gauza, bai, ez da. Eta gauza oso interesgarriak egiten ditu. Libe bai, Mize ere, berez Gasteiztarra ez, baina hemen daukagu. Eta bai, oso itxura ona, eta gainera esan bezala, hemen Gasteizko jaiak dakizuen bezala, abuztuaren 4tik 9 izaten dira, baina txosnagunea beti irekitzen da. Piskalde nago, beraz, abuztuaren 3tik aurrera ja badugu zer gozatu, Gasteizko txosnetan. Eta hau gerra bat da, pentsa dezake norbaitek ez da, ber, kieto, ez gara hemen hasiko ez eztabaidan, ez, hau gerra bat da, ikuskizun bat da. Bihar, Mostrenka aretoan, Piztifaktoria taldeak, antzerki taldeak, ekarriko duena, Gasteiza. Disiplina anitzeko ikuskizun bada, eta bertan parte hartzen dute, eta hauek ere ezagutuko dituzue, Mikel Aion, Igor Arzuaga musika, zuzeneko musika egiten, Irati Agirrazkoenaga, Joldi Beristain, hoiek oholtza gainean, Mikel Aion baita ere badago. Hor oholtza gainean ez dakit errezitatzen edo zer, hori, bihar Gasteizen, hau gerra bat da, oso bat dator bebai, zuek hitz egiten ari zineten aurreko gaiarekin, eta hemen txosnen giroan ere sortu den zu horrekin, ez? Eta zuarekin erlazionatuta, beste kamioi bat, zuhiltzaileena, bakizu ezer, Gasteizen, Gasteizen Araban, antolatu da lehenengoz,
udaleku kurioso bat, emakume zuere suhiltzaile. Eta bai, Iruña Okako parke, suhiltzaileen parkean egingo dute, eta 14 eta 18 urte bitarteko neskei zuzendutako jarduera bat da. Zer erakutsiko diete? Emakumei, neskei, zuten prebentzioa, eta salbamendu munduan hortxe nozio batzuk emango dizkieta, eta batez ere, honen helburua da, estereotipoekin apurtzea, ezta? Beti pentsatzen dugulako, suhiltzaile hitza aipatuta, mutil bat datorkigulako burura. Orduan, emakume zuere suhiltzaile, udaleku hau, izango da, udaleku hauek, ekainaren 28-tik 30-era Iruña Okako parkean. Neska edo gaztei zuzendutako udalekuak. Estereotipo horiek apurtu ditzaten, eta oso okerrez banago, uste dut, gaur egun, ustez, oso neska gutxi daude suhiltzaile lanetan, baina portzentaia benetan txikia dela. Nik ez dakit 10-era ailegatzen den Araban. 10 neska suhiltzaile. Orduan, hori dana ere apurtzeko helburuarekin olako udalekuak antolatu dituzten, lehenengo aldia da, eta entzun dudanagatik, izugarrizko arrakasta izan du, eta ez dakit, 100 piko neskeke izena eman duten, beraz, hortxe. Ze ona, uste dut berri horri jarraipen eman bartzaiola Josune, eta adi egon, ezpeiri gabe interesgarria da, eta uste dut, hemendik aste edo hilabete batzuetara ere, zenolako emaitza edo ondorioak eman dituen ere jakite interesgarri izango dela. Bai, nire oso interesgarria ere iruditu zait, eta esan du, ze pena, 14 urte bitarteko, gutxigatik, baina ez modu parte hartu. Bai, interesgarria benetan. Eta beste gauza bat, ez dizuedan aipatu, hemen, bakizue zientzotasun osoz, eta konfidantzaz, segia esan, kontatzen duela iaia dena. Ez dakat ez errestare eskutatzekoa, baina, batzutan ere aprobetxatzen dut promoa egiteko, ez? Begira, interesatzen baldin bazaizu, eta pixka lotuta ere bai, hau gerra bat da izeneko antzerki ikuskezunarekin, nik hau, holan bota egingo dut, antzerki tailer bat emango dut ostiralean, Gasteizen, eta izenburu hau jarri diot, Gora teloia, ai. Naitan jarrita, ze jendeak idatzi dit, Josune, oso gustora egingo nuke, baina, lotxa ematen dit, ez dakit ni holan, eta ai hori, jarri nuen pixkat konplizitate horrekin, ez? Azkenean lotxatzen garelako, eta antzerkia jolasa da, ez da gehiago, Osea, zapiaren jolasa egin dezakegu, zip-zap boin, bat bi hiru karabin bonban, osea, olako jolasak, eta da, ordu eta erdi, ez da gehiago. Beraz, ez da ezer oso trinkoa, eta... Konta iguzu gehiago, non izen ematea, non gertatuko da ikastaroa? Begira, Geu elkarteak antolatzen du, beraz, Geu elkarteko webgunean sartuta, horre izen ematen duzu, eta esan bezala izango da Landatxon, Alde Zaharrean, ordu eta erdi, ostiralean arratsaldeko 6-etatik 7 arte, 5 euroen truke, ondo pasako dugu, umorea ez da faltako, eta oso divertigarria da, eta osasungarria ere bai, askatzen dugu asko, barruan daukaguna, gorputza ere horri biltzen da aske, eta epaia, batzutan hemen buruan ditugun gauza horiek ere, ala kanpora bidaltzen ditugu, beraz, gonbidatzen ditut, entzuleak, nahi izatekotan Geu elkartean sartu, eta berba egiten dugun taldea, bestelan, ez dut kobratuko, gauzak horrela dira. Geuelkartea.eusen, teloia gora, ai, maiatzaren 31an, ostiral honetan, arratsaldeko 6-etatik, 7 gure Super Josune Belez de Mendizabalen eskutik, tailer politia eta berritzailea, ondo pasatzeko aukera, eta aktorilanak, hola modu dinamikoan eta entretenigarrian, ezagutzeko aukera Landatxoko gizartetxean izango da, esan da bezala ostiral honetan, sartu Geuelkartea,
gazteiz.eusen eta animatu Gasteiz inguruti bazabiltzate, edo espazabiltzate ere, Gasteiz beti dago gertuetan. Josune Belez de Mendizabal, Beach Boysen kantu txarronekin amaituko dugu gaurkoa, Help Me Ronda gaurko egunez iritsi zelako, lehenengo, zerrendaren lehenengo tokietara estatu batuetan, 1975 pentsa, doinu hauekin agurtuko dugu gaurkoa. Izan ondo Josune, eta astelen erarte. Astelen erarte ondo izan. Zaindu asko. Gartxotun zain letona, uste dut zu ere badatorren asteazken erarte. Hoxe, urrengoan ikusiko dugu elkar. Goiuri zeizarandia bihar arte. Entzuleo, kamarrak eta bostean hemen txizango gara bigarren kafe hartzen, orain informazioaren txanda hemen naiz irratian. Zaindu asko, aio! Help me run, yeah, get her out of my heart. Keep calm and bigarren kafea.